Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera ostirala da eta gu nekatuta gaude. Baina hemen izango baituzu eurrengo 2 orduetan zuekin egoteko eta hasteko zorionekin. Hasiko gara, zorionak aniotz, sorospen, laguntza eta laguntzane izeneko gure entzule guztiei. Ara, eta izen hori ez gain baldugu egutegian egun ofizial esanguratsurik gaur. Bai, noski, iaz erabaki genuen ekainaren 27 lehen aldien mundu eguna izendatuko genuela, bigarren kafean erabaki genuen, Eta ohiturarekin jarraitzea erabaki dugu. Ongi etorri beraz, bigarren lehen aldien mundu egunera. Nik ez dut ulertu entzuleok, baina ondo da. Lehen aldiak? Bigarren lehen aldien mundu eguna. Lehen aldiak. Lehen aldiz, lehenen txinaiz, askok tira ginarren, horreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Eta az gaitezen musikarekin gaurko egunez duelo 30 urte lehen aldiz kontzertu bat eskaini zuten Gipuzkoako auzitegian. Hori sexu baino lehen aldi hobea da, 1984ko ekainaren 27an Negu Gorriak taldeak kontzertu sorpresa eman zuen Gipuzkoako epaitegiaren aurrean kamioi batetik. Taldeko baixulari Mikel Kazalis intsumiso epaiketara deituta zegoen besteren artean. Kazalis etzen epaiketara aurkeztu epaiek kalean zer gertatzen den jakin dezaten. Noski segituan zabaldu zen berria eta kontzertuarekin errepidea moztu zuten ahoz. Pentsa ze aurpegi jarri ote zuten kalean zebiltzan herritarrek. Kontzertua amaitu zenean kamioiak ospe egin zuen eta bertaratutako 200 lagunek eserialdia egin zuten gobernu zibilaren aurrean. Gure laguna da! Markonitz! Gure laguna da! Angela Davis! Gure laguna da! Emiliano Zapata! Gure laguna da! Augusto Sandino! Gure laguna da! Carlos Fonseca! Gure laguna da! Tupac Amaru! Gure laguna da! Cacán Gallo Blanca! It's my friend! Simón Bolívar! Es nuestro amigo! Negu Gorriak taldeak abesti honetan dio gure laguna da Tatanka Jotanka gure laguna da, Simón Bolívar es nuestro amigo, Jose Martí gure laguna da. Hurrengo lehenengo aldiak Simón Bolívar du protagonistatzat. Ara. 1818ko ekainaren 27an Simón Bolívarrek sortutako Correo del Orinoco egunkariaren lehen aldia, alea, inprimatu zuten Caracasen, Venezuelan. Askeak gara herrialde aske batean idazten dugu eta ez dugu publikoa engainatzeko asmorik. Horixe zen egunkariaren leloa, guztira 133 ale argitaratu ziren, 128 zenbakidunak eta 5 apartekoak, azken zenbakiak Boyaka eta Carabobo bezalako ekintza militar garrantzitsu izegozkien. Simón Bolívar, Simón. Eta goazen Venezuelatik Moskura, gaurko egunez 1954ean Obniskeko zentral nuklearra iriki baitzuten Moskutik gertuan zinako Sobietar Batasunean. Historiako lehen zentral nuklear zibila izan zen. Zentrala 2002ko apiriaren 29an itxi zuten, bertako zuzendari eta agintarien arabera, bere 58 urteko funtzionamenduan, etzen gora bera esanguratsurik izan, eta etzen istriporik egon. Hala ere, nazioartean ekologistek argi daukate. Energia nuklearra da oraindik iturririk arriskutsuena eta kutsatzaileena. 30 istripularri baino gehiago eta milaka gora behera gertatu dira. Askok ondorio lazgarriak izan dituzte pertsonentzat eta ingurumenarentzat, eta gainera oraindik ez dago inolako irtenbiderik hondakin erradioaktiboentzat. Gure herri puzkau defendatzera, nuklearik ez, frakinik ez, nuklearik ez, frakinik ez, zuen lurzorua garbi daude, gure orduak suntzituta, caballo regalau, no mires diente, mientras tengo yo en Suiza 1 millonar, nuklearik ez, frakinik ez, nuklearik ez, frakinik ez.
Ingurumenari egindako kalteak ezin dira diruz ordaindu, baina dirua beharko bagenu, jakin dezazuela gaurko egunez 1967 munduko lehen kutxazain automatikoa ipini zutela, Londresen. 2 urte lehenago, John Shepard Barron, Eskoziarra, Londresera joan zen bere bankuaren filialean txeke bat aldatzera. Iritsi zenean bankua itxi berria zen. Denbora luzez gidatu behar izan zuen ezertarako, eta zerbait egin behar zuela pentsatu zuen. Hamarkada batzuk lehenago estatu batuetan bizi zen armeniar batek, Luder George Simjanek, bilete banatzaile automatiko bat asmatu zuen, baina jendeak orduan ez zuen konfiantzan handirik izan tramankulu hartan. Shepard Barronek garai hartako teknologiarekin hobetu nahi izan zuen asmakuntza ora baino nola. Zorionez, parean eredu ezin hobea topatu zen. Txokolatea saltzen zuen bendin makina, eta lortu zuen lehen kutxazain automatikoa Barclayseko sukurtsal batean zegoen. Estrenatu zenean, bankuak erabaki zuen dirua ateratzen lehena Reg Barney izeneko aktore komiko ospetsu bat izango zela. Alde komiko alde batera utzita, sekulako arrakasta izan zuen. Ez dut uste kutxazainak kotxe bat erosteko adina diru emango digunik, baina jarrai dezagun lehen aldiekin gaurko egunez 1957an Seat enpresak 600 edo 600 modeloko lehenengo kotxea saldu zuen. Garai hortan 75.000 pezetatan jarri zuten salgai lehen aleura. Ibilgailu handiagoak erosteko baliabide ekonomikorik ez zuten klase ertaineko familiak izan ziren kotxe hori gehien erosi zutenak. Segurtasun neurri hobeak zituzten autoak agertzen hasi zirenean, Seat 600aren gainbehera hasi zen. Baina nola garrantzitsua izan zen, egun Fuengirolan Malagan monumentu bat eskaini zioten, badauka? Badauka hori da. Rotonda batean. Cuando subo en el pelotilla por la carretera voy quemando millas, nadie puede con él. Enteraos bien. Todos saben que cambia el motor, que ahora llevo un nuevo turbo reactor y dejo en la cuneta a quien me quiere pasar. Mi 600 corre más. Garraio mota batetik bestera, 600 kotxe alde batera utzi eta itsasontzi hartuko dugu. Habana izeneko lurrunontzi hain zuzen ere. Pasaden astean estrenatu genuen gure podcast berria, Kafe Novela, Habana, 1937. Bertan kontatzen dizuegu nola 1937ko maiatzean ia 4.000 ume bidali zituzten Euskal Herritik Erresuma Batura gerratik ihes egin zezaten. Gaur bigarren atala eskainiko dizuegu, beraz ez galdu. Eta ez dakit autoz edo itsasontziz etorriko den, baina badakiguna da kakaz hitz egingo digula Argakosok. Hauxe da gauza ederra mundu guztientzako, kaka zuretzako ta kaka niretzako. Hauxe da gauza ederra mundu guztientzako, kaka zuretzako ta kaka niretzako. Hauxe da gauza ederra mundu guztientzako. Zenbatetan atera ote digun gaia aurten Arkakusok bere sekzioan, ezin dugu zenbatu. Baina, zer inigo, horrelakoa da gure Iruñe, Bai, alako da, tira. Iker teatrorekin ere hitz egiteko tartea izango dugu, astoz iritsiko dira gaur Aiar aldera eta bertan, zirko inklusiboan ariko dira asteburu osoan zehar. Eta Josune Beleza Mendizabal etorriko da, bai, txiri buelta ematera? Ez, gaur gonbidatuen eserlekuan jarriko dugu. Eta Lutxo Egiarekin ere ariko gara, azken 48 ordutan bolo dabile sarean bire kulturguneak emandako albistea. Diru laguntza gutxituta ezingo dute orain arteko eskaintza kulturalarekin jarraitu. Ea bada zer kontatzen digun, triste jarri gara albiste irakurtzean eta ere tristeago konturatzean hau jarrera orokortu bat dela, eta horrelako espazioak gainbeherara behartzen dituztela. Ekainako 27 gaur entzuleok eta ostirala da, mantalak etxera ongietorri bigarren kafean zareten, naiz irratian. Zuekin jaun Andreok, Goiuri ez eizarandia, egunon? Egunonez. Egunonez? Egunonez. Egunonez. Hoi gaztelania hitz egiten duten Euskal Herritarrek hori izaten dute, egunonez eta eskerrik. Hoi zamarezun, eskerrikin parekoa da hori. Egunon? Egunon. Horrela bai. Ez que ara serratuko, ja, 5 minututik.
Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1010 du horrela, 1-0. Oso zenbaki polita. Goizak 10 eta 18 minutu. Ekainako 27. Gu gaur 2. Urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, baina jende mordoarekin ariko gara, horren zalantzarik etzazuela izan ongietorri ba. Bigarren kafera, naiz irratian zarete. Basamortuan egon denak badaki ura eta area bereizten emaria ez da mirari lorpenik ez da muturrekorik gabe eta salbatu duten urtentek ito nahi badute aurpegia busti beti eskerrunez jada egarriak ez du inoiz gati bat. Kantutzar honekin dator bele basamortuan, Lider Nandok Ferminekin bira potolo egin ostean, edo egin bitartean, Iñigo Etxarri bira horretan ere bazebilela, lortu du, denbora, energia eta indarra ateratzea. Kantutzar honekin, gu ez ustean harrapatzeko, gaur bertan, plataforma guztietan duzu, basamortuan beleren azkena. Naizen ez dakit zintzoki esaten errari ibili naiz baina ikasi dut motorra zerura jausten optimismura. Kantutzarra berriz ere, Edita Brokosek idatzi digu egunon, hemen nago! Muxu asko Edita. Egunon, Gorkak zer moduz, ondo, igual Editari galdetu dio. Osasuna eta pakea! Vale, denontzat osasuna eta denontzat pakea, hori behar dugu. Nere maite duta da, asteburua datorrela, Zumarragan festak, Herri Olimpiadak, Ander Zubilegaren kontzertua, danborra da, eta bihar, ekainako 28, Legazpien festa Legazpiko talde feministak antolatuta. Eta igandean, Thatchers Zumarragako txosnetan. Gorka nekatu naiz dagoeneko. Pentsa, eta nik bizitza intensoa daramat, baina zurea... Ailegatu da gure Josune dantzarako ez, Josune azken txampan izango du, oraintxe trenean doa, Gorka, zuibiltzen zaren bezala, garraio publikoan gozo eta agian gu entzuten. Josunentzako galdera, ze zaie edan programatzean zerkia, arabatik kanpo ez da? Gero egingo diogu, Gorka. Haupa Josune maiti aurrengo denboraldian elkarrezketa egingo dugu. Bale, osondo. Gaztizko jaietan ere egongo gara, Arkakusok dio kaixo, egunon asteburu on dio Nekane Altzelai gozatu, bai Nekane Altzelai saretan ikusi dugu, ibili dela, oporretan, eta gaur goizeko... Barkutxo batean, ikusi dut. Bai, baina gaur goizeko 8 kafe bate hartzen ari zela ez da ginora bidean. Baina etxetik pasamen da. Esan barrizuna, agian bidaitik bueltan dator. Etxetik pasada. Bai. Bai, nik atzu ikusi nuen. Aso. Bai. Dena dakizuzuke, Gehiena. Arkakusok kakazitzi ingo digula bezala, hori ere badakit. Nire maite duta da, zuzenean egingo dut. Maite duta, zuzenean kontatuko digula gero bere tartean. Barkatu Arkakuso, bai, enpanatuta nago. Tematzarra, nire nekatuta nago, ai ama, Gorka entzuten, bai, Gorka zurea. Amatxo maitia. Animo, Goiuritxo. Goiuritxo deitzen zaituzte? Goiuritxo ez dit inork deitzen. Goiu, Goiu, bai. Goiu, joiu. Joguri. Esan ez nire deitzen dizu joguri. Deitzen nau. Aizu, maite dutetan murgildu beharko dugu guk ere, goiuri, edo joguri. Joguri ez deituzuk. Goiu ez da ere. Nola ez ez? Ez. Oi, ama, ze desastre. Zein azure maite duta. Goiuri, Anderea. Hori izango da. Beste gauza bat aipatzen nahi nuen, baina datorren astan aipatuko dut. Ze bitxia denez, ze harraro egiten zaigun, jendeak izen batekin edo bestarekin deitzea. Hau da, niri lagun batzuk goiu deitzen didate, baina zuk ez didazu inoiz goiu deitu. Eta orain, hasiko bazina, niri goiu esaten,
arraro sentituko nintzak, Gertatzen nik zaizu zuri? Goiu inoiz deitu zaitut, eta pigutara bialdu nozu. Bai, baina, Hori ez da zaizu iruditzen, zuri, ez dakit, Asensio deitzen dizu norbaitek bapatean, ini deitzen badizu, ez zenuk esango, zer raroa, zure ahotik nere izena horrela entzutea, ez? Izan liteke, bai, ia da, badauzkada nahiko multzokatutan nor deitzen hauen Asensio, nor deitzen hauen Inigo, eta nor deitzen hauen Ini. Hori ba, baina aldatzen balin bada, arraroa da, ez? Baliteke, bai. Bueno, boixetan ere maite dute. Nekan altzeleik dio, Salamankan beste kafe bat hartzen nabil, jo. Matxo maitia, bigarren kafea hartzen hariko da. Ze ona. Nere maite duta da, lortu dudala borrokatuta pixkat, nire kuadriakoek urteak betetzen dituztenean, WhatsApp mezu huts horietatik aratago, elkartu eta elkar zoriondu eta egon, eta behintzat aitzaki izan dadila urte betetze bakoitza, elkarrekin topatzeko. Atzo zurreko ere egon norbiten urte betetze guna zen? Bai. Eta ni egon nintzen pertsona horrekin? Bai. Eta ez nuen zorion du? Bai. Abixatu! Baina bain dela egun batzuk izan zen, 24 gau. Agur. Niri Iruñe, Iru edo Arkakuso, depende nork, bai. Badauzkagu, nortasun. Pertsona bakoitzak nola, hori. Anitzak edo. Aizue, 10:24 minutu ezertan murgildu horretik, Habana 1927 bigarren atala entzungo dugu zuekin, ez galdu, eta hirugarrena, datorren ostiralean emitituko dugu. Justu, denboraldiko azkeneko bigarren kafean, turraren atarikoan. Kafe nobelak. Habana 1927. Gernika, Euskaldunen herririk zaharrena eta bere kultur tradizioaren erdigunea erabat suntsitu zuten atzo arratsaldean aireko bombardaketek. Fronteko lerroetatik urrunt zegoen herri babesgabe horren bombardaketak 3 ordu eta 4 irauntzuen zehazki. Gernikako bombardaketak ez du aurrekaririk historia militarrean, erasoaren moduagatik, eragin zuen suntsipen eskalagatik eta jozuen helburuagatik. Gernika etzen helburu militarra, herriaren ondoan zegoen armamentu fabrika ere ez zuten bombardatu. Ez da urruntxiago zeuden 2 kuartel ere. Gernika fronteko lerroetatik oso urrun zegoen. Bombardaketaren helburua, itxuraz, biztanleria zibila desmobilizatzea eta Euskal Herriaren sehaska suntsitzea zen. Gertara guztiek ideia hori berresten dute. Baserritarrek merkatu beteko egun tradizionala ospatzen zuten egun beretik hasita. Euskaldunen hiri sakratuaren bombardaketak hemen eragin duen erreakzioa ikaragarria izan da. Etsaiak leku asko konkistatu ditu eta geroago atzera egin behar izan du. Ziur egon naiteke hemen ere gauza bera gertatuko dela. Gaurko haserrea gure erantzuna bizkortzeko pizgarre izan dadila. George Steele, The Times. Atlantikoaz bestaldere irakurriko dute. Bai, honek asko lagunduko digu. Tamalgarria da, baina honek nire gobernuaren begira aldatuko du. Azolko dukesak izen batzu pasadizkit. Tukeko Walter Citrin, Euskal Enbaixadorea, Atli, George, Canterburyko eta Yorkeko hartzapezpikuak. Baina uste dut Wilfrid Roberts izango dela gakoa. Nor da Wilfrid Roberts? Parlamentuko kidea, alderdi laboristakoa. Espainiako parlamentaria deitzen diote. Duela hilabete batzuk beste 6 parlamentarirekin Espainia bisitatu zuen. Bera da National Joint Committee for Spanish Relief elkarteko idazkaria. Hortxe duzu telegrafoa. Zure gobernuaren beharra dugu. Bombek ez bagaituzte hiltzen, goseak egingo du. Ikusi duzu hemengo egoera. Agirre lehendakaria alai agertzen saiatzen da eta beti dabil bere epopeia kontatzen. Baina hemen ere janaria razionatu behar dugu. Esne kondentsatuaren pote estra bat jaten duen bakarra kazetari ingeles hori da. Esan nahi duzuna, baina kazetari horri esker, Home Officeek laguntza eskainiko digu behingoz. Robertsekin harremanetan jartzen saiatuko naiz. Esango dizut berriri badugu. Take care. Mila 1937ko aprilaren 30ean Wilfrid Robertsi zuzendua. Flash Walk, Hampstead, Londres. 7:04 gutxi. Hemengo egora ikusita Eusko Jaurlaritzak Londresi eskatzen dio baporezko barku bat bidali dezan.
4.000 haur eta hauek zainduko dituzten hainbat helduentzako lekua izango duena. Stop. Honek denbora emango dizu etxeak eta babeslekuak prestatzeko. Stop. Gustatuko litzaidake jakitea Ingalaterrak horrelako laguntza emango dien haur txikiak dituzten amei. Stop. Berehalako arriskua. Stop. Ebakuazio komitea burubelari dabil lanean. Etxea topatzea zaila bada, haurrak barkuan gera daitezke aterpeak topatu arte. Baina manin, hemendik atera behar ditu. Robertsek ez ditu oraindik erantzun, baina lortuko dugu. 1937ko maiatzaren 2, arratsaldeko 8:10 gutxi. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama. Flashwalk, Hampstead, Londres. Antolatu gara 2000 ume Frantziara bidaltzeko. Stop. Estutasuna sumatzen dugu hemen. Stop. 3. telegrama da hau mesedez. Euskal Gobernua lankidetzarako prest dago. Stop. Ama gazteak bidaltzea ere gustatuko litzaiguke. Stop. Gernikak beldurra sartu die zurretaraino. Stop. Milaka haur eta emakume salba ditzakegu. Stop. Azkar bidali informazioa. Stop. 1937ko maiatzak 2 arratsaldeko 8:30. Lea Manini zuzendutako telegrama. Albiste honak. 7.000 pound lortu ditugu. Stop. Etxeak prestatzen ari gara. Stop. Baina Euskal Ordezkarien informazioa falta zaigu. Stop. Pablo Azkarate jauna, Espainiako enbaxadorea, Parisen dago. Stop. 1937ko maiatzaren 3. Arratsaldeko 6:30. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama. House of Commons, Londres. Hau zirrara. Stop. Jarraibideak ostiral goizean jaso ziren. Aldeko erantzuna jaso dugu. Stop. Aurreratuko zeniguke zenbat aur joango lirateken hoteletara eta zenbat familietara? Stop. 1937ko maiatzaren 3. Manin Andereari gutuna, lehendakaritza Bilbo. Eusko Jaurlaritzak gaur gauean telegrafia bidaliko du bihar goizean 1500 heldu garraiatzeko gaitasuna duen itsasontzi bat pleitatzeko proposamenaren berri emateko. Baina ezin dizut esan zenbat umeentzako oraingoz. Eusko Jaurlaritzaren prestaketak aurrera doaz, baina gobernu britainiarraren erabakiaren zain gaude. 1937ko maiatzaren 4. Arratsaldeko 5:30. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama. House of Commons, Londres. Albiste zoragarria. Stop. Bordelerako lehen ebakuazioa bihar egingo da. Stop. Prestatzen ari gara 4.000 ume bidaltzeko Ingalaterrara. Stop. Esango zenidake janari eta medikamentuz betetako hurrengo barkua noiz iritsiko den? Stop. 1937ko maiatzak 5. Lea Manini zuzendutako telegrama. Euskal Ordezkaritzak zailtasunak ditu itsasontziak topatzeko hemen. 2 proposamen iritsi zaizkigu. Egunean 700 libraren truke, bakoitzak 1500 pertsona eramateko gai direnak. Jaurlaritzara idatzi dugu argibide gehiago eskatzeko. Joint komitea prestatzen ari da hegoaldeko kostaldean kanpalekuak antolatzeko. Euskal Frantsesek Habana barkuak Ingalaterrara bidaia egitea proposatzen dute. Mesedez, galdetu Eusko Jaurlaritzari. Badago barku bat Habana deitzen omen da. Hori proposatzen dute. Bai, ospitale bezala erabiltzen genuen, eta hainbat bidaia egin ditu Frantziara azken hilabeteetan. Baina ez ditu sekula hainbeste pertsona garraiatu. Handia da, baina ez 4.000 pertsonentzat. Moldatuko gara. Gure aukera onena da. Aurrera. 1937ko maiatzaren 6. Arratsaleko 5:30. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama. House of Commons, Londres. Frantziara egingo duen bidaiaren ostean, Habana erabiltzeko aukera dagoela uste dugu. Ingalaterrara joateko eskaera egin duten aurrei azterketa medikuak egiten hasi gara. Kazetari amerikarrak hango prentxan publizitate handia egiten ari dira. Gure funtserako dirua biltzeko itxaropenarekin. Datarik gabea. Manning Andereari gutuna, lehendakaritza Bilbo. Batzorde berria eratu dugu Ingalaterran, TUC, Westminsterreko hartzapezpikua, Save the Children Fund, Quakers eta Batzorde Misto Nazionala barne.
16.000 libera eskuratu ditugu orain arte. Euskaldunek gaur goizean jakinarazi didate 1.500 heldu ontziratzeko asmoa dutela. Ez dut uste akordio hori abiadura egokiarekin egingo dugunik. Euskaldunek oraindik diote Bilboko gobernuak ez duela horretarako aginpide osorik ematen. Gutxi gora bera, 4.000 liberako kostua izango du honek. Gobernu britainiarari eskatu diot onespena eta laguntza, baina ez dut erantzunik jaso. Hala ere, hemendik 2 mediku eta 2 erizain bidali ditugu gaur Bilbora. 1937ko maiatzaren 11. Gaueko 8:11. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama. Flashwalk, Hampstead, Londres. Goizeko 6:30 11 siren abisu entzun ditugu. Ezinezkoa da kaos honetan inor topatzerik. Baina Elis eta lagunak gaur iritsi dira. Zeinen pozgarria beraien laguntza. Sarekada etengabeak jasan ditugu. Horrela ez dago lan egiterik, baina hitzartuta dago. Igandean, 4.000 haur Habanan itsasoratuko dira. Esaidazu posible dela. Ama hauen guztien bihotzak apurtuko ditugu bestela. 1937ko maiatzak 11. Ordurik ez. Lea Manini zuzendutako telegrama. 2000 aurrentzako etxeak prest. Stop. Gobernua zailtasunak jartzen ari da. Stop. Eliza Katolikoak dio 1.200 haur hartzeko prest dagoela. Stop. 1937ko maiatzaren 14. Manini andereari gutuna. Lehendakaritza, Bilbo. Barne ministerioa zalantzati dago. Oso zaila da gaur egun 2000 umetik gora baimentzea. Habanak 4.000 eraman baditzake, bidali Habana bordelera lehenik, eta bordeletik 2000 ume bidali Southamptonera. 2000-rentzako baimena espero dut. Home officeak nahi du emakume heldu bat bidaltzea 20 umeko, irakasleen proportzio egokia mantentzeko. Nahiago aurrak 6 eta 12 urte bitartekoak badira. Kontatu prentsari, Bilbon ebakuazio premia handia dagoela. Azken telegrama jaso berri dut. Bide batez, bidali telegramak esanez politikari ospetsuenak direla hau atzeratzen ari direnak. Ez gu. Kanpo arazoetako ministerioak jakinarazi duenez, Habana oraindik ez da itzuli Bilbora azken bidaiatik. Esan ea Habana Bilbon dagoen. 1937ko maiatzaren 14. Arratsaleko 6. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama. Flashwalk, Hampstead, Londres. Oraindik zalantzekin, duela astebete aukeratu genituen 4.000 ume, eta 10.000 aukeratu genitzake. Elis eta kideak burubelarri ari dira lanean aurrei azterketa medikuak egiten. Naiz eta aire erasoengatik etengabe moztu behar dituzten. Goizeko 8:00 gauerdira arte lana egitea erabaki dute. Dena prest daukagu hemen. Ez altzarete larritasunaz jabetzen. Ebakuazioa agindu zaie 4.000 aurrei. Larrialdi egoeran gaude. Atxilotutako pilotu alemaniar batek dio Bilbo berriro bombardatzear daudela. Zer gehiago behar duzu baimena lortu alizateko? Hau sarraski bata. Premiazkoa da astelenean umeak ebakuatzea. Prestaketa lanak amaitu ditugu eta Habana prest dago. Baina kanpo arazoetako ministerioak ez badu berehala baimenik ematen itsasontzia desbideratuko dute. Mesedez, lehergaia jaurtitzen dizkigute gau eta egun. Mila 1937ko maiatzaren 15. Manin andereari gutuna, lehendakaritza Bilbo. Duela 5 minutu mezu ofiziala jaso dut. 2000 ume eta ez gehiago. Baina alferrik da zurekin eztabaidatzea, gainditu behar izan ditugun zailtasun izugarriak azaltzeko. Herri honetako iritzi publikoaren presioa beharrezko izan da oposizio ofiziala gainditzeko. Oraindik zalantzan dago, Habana ontziak 4.000 haur eramateko gaitasunik izango duen ala ez. Datorren astean, umeak etortzen ezpadira, hemen giro itxusia sortuko da. Ulertuko du zure egoera, baina mesedez, saia zaitez gurea ulertzen. Hau da esan didaten azkena, 900 mutiko,
1.100 eskato 6 urtetik gorakoak eta 12 urtetik behekoak. Gainera, 100 irakasle eta laguntzaile eta 15 apaiz. Haur bakoitzak identifikazio disko bat izan behar du, eta haur bakoitzeko honako xehetasun hauek: izena-bizenak, sexua, jaioteguna, gurasoen izena-bizenak, urrengo aideen izenak eta azken helbidea Bilbon. 1937ko maiatzaren 15ean. Arratsaleko ordu bata. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama. Flashwalk, Hampstead, Londres. Hemen egongo bazina ikusiko zenuke proposatzen duzuna ezinezkoa dela. Nola aukeratu umeen artean Ingalaterrara joango direla esan ostean. Esan zenidan aurreko telegrama batean, Eliza Katolikoak 1200 ume hartzitzakeela. Southamptonen 2000 aurrentzako lekua baldin badaukazu konponduko ginateke. Elisek positiboki baloratu du aurren osasuna. Nutrizio arazoa dituzte baina orokorrean osasuntsu daude. Abanak portuan zain jarraitzen du. Hemen Habana ontziko kapitaina. Ezin dugu itsasontzia portuan geldirik eduki. Frantziara bidaiatzeko agindua jaso dut. Ez naiz Bilbora itzuliko datorren asteazkenen arte. 1937ko maiatzaren 16ean. Wilfred Robertsi zuzendutako telegrama. Southamptoneko Dolphin Hotela. Gobernuak Habana mugitzera derrigortu du kapitaina. Horrek denbora emango digu diru gehiago lortzeko, eta behingoz Home Officeak argi izan dezala hau bideragarria dela. Elisek gaur egingo du egan Londonera, azalpen guztiak ematera. Mesedez, lagundu ahal duzu neurrian. Premiazkoa da, mesedez. Ezin dute egoera hitzez azaldu, benetan larria da. 4.000 haur hauek salbatu egin behar ditugu. 1937ko maiatzak 18. Arratsaleko 7. Londondik lehendakaritzara bidalitako telegrama. 4.000 haur hartzeko baimena jaso berri dugu. 5 eta 15 urte bitarteko adintartekoak, baina bereziki neskato nerabei eman behar zaie lehentasuna. Dena prest dugu Southamptonen. Abixatu Habana abiatzen denean. Manning, lortu dugu. Lortu dugu. Wow. Tentsioa, Pufa. Ja, lortu dute? Bai, baina. Lortu dute itxasontzi bat. Haze tentsioa, ez? Zer gertatuko den gero, ez dakigu, baina itxasontzi bat lortu dute. Liak eta Wilfrid Roberts. Beraz, bai, oioi purdia daukate egia esan nik askotan entzun dut, atalau. Ez, hemen argitaratu horretik eta zokin partekatu aurretik, baina zut imaginatu ere egin nahi nolakoa izan zen benetan une ura, ez? Hainbeste telegrama Lia Manning eta Wilfrid Robertsen artean, gogorarazten dizuet, Lia Manning irakasle anderino izan dakoa zela, eta Bilbon zegoela antolatzeko ume euskaldun hauek Erresuma Batura nola bidali, eta Wilfrid Roberts aldiz, han Londresen zegoela, bera ere diputatu, eta ari zirela, eta lortu zutenean barku bat, eta barkua portura iritsiko zela, eta barku horretan 4.000 ume joango zirela, sentsazio hori, izugarria. Garena, ez gara izan ginena, baina... Segituan arkakusorekin egongo gara, baina ni proposamen batekin natorkizue. Bai? Egon adi, sartu poltsatxo batean malabareak. Akrobazia, klauna, oreka, musika, eszenografia, igerilekuak eta astoak. Igerilekuak eta astoak? Bai, astoak.
Ekainaren 27tik alegia gaurtik 29ra, Aiaraldean sekulako plana izango baitue. Azirkarte eta Ikiriki elkarte antolatu, eta 18 eta 25 urte bitarteko 21 artistek zirku tailer bat eta Enkajamos izeneko ikuskizuna eskainiko dute. Gaur arratsaldeko 7etan artista kuadrilla honek Aiarako igerilekuetara 8 eta 12 urte bitarteko adingabeentzako zirku tailer bat hurbilduko du, eta larun bateko ordu berean Enkajamos ikuskizuna Artzinigakoetara. Biraren amaiera, igandeko 6etan izango da, arratsaldeko 6etan, Okondoko igerilekuetan. Baina zein den berezitasun handiena? Ezin dugu esan, asko baitu berezitik proiektuak berak, baina nabarmendu nahiko genuke, astoz egingo dutela, leku batetik bestelako ibilaldia, eta ez dakigu oraintxe, bidean harrapatzen ote ditugun, abiatzen, iristen edo nola. Baina Iker Arrueko beto azalduko digu, ze saltxan erabat murgilduta dago. Egunon, Iker? Egunon bai. Bueno, lehenik eta bain, non zaudete, non harrapatzen zaituztegu, gaur nolabait trabesiaren eguna baita? Bai, abiatu dira, ni ez nago beraiekin, ni lanean nago, bai, agenda kontuak, baina bai, abiatu dira gaur goizean, 10etan, Amurriotik, eta Etxaurren bidean egongo dira. Aizu, hau ere ez dugu kontatu, baino artista hoien beste berezitasun bada aniztasun funtzionala dutela, 20 artista hoiek, eta bueno, beraien ardurapean edo izango dela ipatu dugun zirku tailer hori, emanaldia. Bueno, zuek urteak daramatzazue lan hauetan, joan den urtean, bueno, Gorbeialde inguruan egintzen uten nolabait asteburu pasa, trabesi hau, aurten Aiaraldera zoazte, pentsatzen dute, bueno, jendeak erabat gozatzen duela egiten duzuenarekin, ze aipatu ditugun osagaiek ez dakite, magia asko daukate. Bai, horrela da. Proiektu hau bi elkartek eramaten dugu, bai, Azierkarte eta Ikiriki. Azierkarte 2017an sortutako zirku sozial elkarte bat da, eta ordutik ikuskizun desberdinak sortu ditugu gazteekin, eta azkenengo hau 6. urte izango da asto ibilaldia egiten dena. Arabako kuadrilla ezberdinetatik izan dugu, bai Mendialdean, Lautadan, bai, eta aurten Aiaraldera goaz. Kurtsoa amaitzeko egiten dugun asteburu pasa bat da, eta kasu honetan Ikiriki elkarteak lan egiten duen zaldi eta asto ez lagunduta, kasu honetan astoak. Aizu, aniztasun funtzionala duten gaztei aisialdirako aukerak ematen dizkio Azirkartek, jarduera guztiek badute bere asmoetan hori, baina hor, aipatuzu kasuntan astoaren murgildu duzue, animalia, ez dakit, maitagarria da, eta azken aldian guk ere hemen asto zaintzaile, zitzaile, eta astoekin terapia egiten dutenak ere izan ditugu, askotan guri imaginarioan daukaguna, baina askoz animalia jakitunagoa, animalia gaitasuna handikoa, eta aurrekin, eta pentsatzen dut bereziki aniztasun funtzionala duten gazteekin, erabat ondo ezkontzen den animalia dela. Bai, nik ere ez nuen ezagutzen mundu hau, animaliena, nik zirkutik nator, eta ikusgarria da, ez? Gero gazteek hartzen duten ardura, zaintza animaliekiko, urte osoa daude itxaroten astoen asteburura, gure proiektu nagusia da, eta oso polita da, bai. Aizu, nolako izango da asteburu aipatu dugu igandera arte egongo zaretela, gaur arratsaldetik, batetik emanaldi hoiek daude, ez? Gaztei zuzendutako tailer eta emanaldiak, gerora sortzen da pentsatzen dut asteburuan zehar denbora ere, elkar bizitzarako, zuen artista gazte hauek eta bertako gazteek ere elkar bizitza egiteko, konta iguzu pixka bat aurreko esperientzietatik edo zer espero dezakezuen asteburuaz? Bai, hori da, urtean zehar gazte hauek ere ikasten daude, beste asko lanean, eta asteburu hau elkarrekin egoteko da, ez? Ondo pasatzeko, eta hori, esan duzen bezala, igerilekuak hor ditugu, herri guztietan, eta ibilaldia bukatuta, elkarrekin bazkaldu, igerilekura joan, gauak ere elkarrekin pasako ditugu, herri desberdinetako frontoi edo, dizkiguten tokietan, eta hori izango da, plana.
Aizue, bebai 2025 sariare bere jaso berri duzue. Uste dut gauz asko daudela aipatzeko eta lehen zure kide Oskarrekin ere, bueno, hau adostu dugu, gaur 5 minutu lapurtuko genizkizuela, hola bero-beroan eta dena asteko dagoen honetan, baina ondo baderitzozue Iker, astelenean lasaiago hartuko dut artetxo bat, asteburuak eman duena kontatu, eta zuen urte hauetako lana ere behar bezala aztertzeko. Oso, ondo, primeran, eskerrik asko. Eskerrik asko eta gozatu asko asteburua. Ni esker. Gero arte. Eta eskua altxatzen dudanean autoestapa egiten dietan kosu aitzei kategorri batan Eguraldiona egingo du Araba inguruan egunotan, Goiuri, badakizu? Ba, ez dut begiratuko dut, Nik oraintxe begiratuko dut eren ebazu, Zen pixket, pentsatzu darako plana hain dela ona, aiaraldean biziko dutena. Bai, bueno, bero gehiegi. Igandean 36 graduko temperatura altuak markatzen ditu, astelenerako 37koak, pixkator alerta giroan, baina tira, piztina igerileku ondoan moldatzeko modukoak. Bai, Uretan murgilduta. Zango nuke. ezberdintasuna handia kafea eta esnearen artekoa. Rafa Ruedak abesten zuen eta abestu zuen gerora beste bertsio berriako honetan, desberdintasun handia, kafea eta esnearen artekoa. Arkakus hori noiz galtu diogu, kafezalea den? Badakigu kafezalea dela. Kafezalea da. Ez da. Bigarren kafezalea, en todo caso. Bigarren kafezalea, ze polita, ze ondo aterazaren galderatik Arkakuso, egunon! Egunon, zer moduz, goizetan egunon eta hauetan gabon, ilargiko lehioan nobita eta doura. Arkakuso badakita hau ez dagoela gidoia, baina galdera badauka zuretzako. A ber. Zein izango da udarako abestia? Galdera ona. Beti egoten da, bueno, beti azkeneko urtetan agian, zaino lehen ospe handia ematen zitzaion udako abestia zein ote den, eta aurten, zein izango da? Erantzuna, badakizu noiz eman ahalko dizudan? Noiz. 9 egun barru hasita. Hau da, San Ferminetan. Aizu Arkakuso, aldiazu zure soinu txartelean volumena zertxo baitigo? Igo, a ber. Inoiz baino bajuago entzuten zaitugu hor. Urruti sentitzen zaitugu. Igual kaferik hartu ez duzulako edo. Edo triste dagoelako giroa. Bestela plataforman bertan hor konfigurazioan audio volumena bialtzen didazuen audioa igo dezakezu konfigurazioan. Intuen, Betiko moduan berez. Ja, gorkak ere esan digu. Gaur baju bai, mentxatean, beraz, testigua dauzkago. Testiguak. Gure dramaren lekukoa. Bai, ez, gorkak ere entzuten du oiko moduan, alegia, normalean entzuten du eta gaur ez du oiko moduan entzuten. Eto? A ber, urrundu pixka mikrotik orain, lasai. Orain, kaixo. Pixka bat mikrotik urbilago, Arkakuso. Kaixo, zelan ondo. Hor bai, oso ondo. Bueno, zer beira, esan entzun. Bueno, nola igartzen den, ja, kasi, oporretan dagoela Arkakuso, Igartze zaio. Bai. Bere igartze zaiola. Bueno, eske aurreko asteburua izan zen, oposaketena, nola atera zitzea, pues denetarik egon zen, asteburu osoan, bi azterketa, pues denetarik. Orain, atzak gurutzatzen, igandekoan pasatzen nahi zen. Bale, egin behar ditugu orain agian zorte onari deitzeko errituak? Adibidez. Bai, badaude mota askotakoak, ez? Lehen oso kristauak direnek, esango dute, bai, kandelak piztu behar dituzue, baina gero egoten dira beste gauza batzuk. Lurperatzen balin baduzu mendian ez daki zer harri, ez daki nola, horrelakoak badaude. Begiratuko dut, Arkakuso eta egingo dugu. Zuri? Baina izatea irisgarriak, mesedez, accesibleak. Bale, oso ondo. Bale, horixe egingo dugu, eta esango dizut, baina zer modu sentitzen zarazo? Ni orain, oso ongi. Bai, oso ongi, libre sentitzen da, eta bere urteko azken kolaborazioa dugurekin, eta urteko sekzioaren definizioa laburbildu du Goiuri 3 hitz honetan. Bale, a ber. Hauetan. Lotxagabea? Ez. Ez?
Kaka, pixa, ipurdia. Egia da, begira. Ez dakit emakume honi zer gertatzen zaion horrelako... Kakusoren gidoi landuan agertzen da. Kaka, pixa eta ipurdia. Bueno, hitz egin dezagun, kaka, pixa eta ipurdietaz. Bueno, baina gaur, esan behar dut, hori dela definizioa, baina gaur ez dugula horretaz hitz egingo, baina bai iruditu zaidala interesgarria egitea, valorazio bat ikasturtekoa ez, urte bukaeran egiten da urteko valorazioa, baina eske gure urtea aurreko astean aipatu genuen bezala ikasturteka doa. Eta ez bakarrik hezkuntzan gabiltzan ona, edo bai, nolabait, izan ikasle, izan irakasle, ze adibidez zuek ere ikasturteka zoazte. Bai, noski. Hori, orduan, pixkat, esan dut, venga, banator urteko valorazioa egitera. Venga, kaka, pixa eta ipurdia zaratago, goazen urteko errepasoa denok egitera. Bai. Orduan, ni aurten oso pozik nago, ze oso ongi pasatu dut sekzio honetan, egia da, eta ipatu behar dut, ez dakit oraindik ez dut ulertzen zergatikan dagoen hainbesteko tabua eta hainbesteko estigma kakaren inguruan hitz egiteaz, beti berretxiko naiz honetan, hau da, honetatik ez nauzue jeitxiko, kakaz hitz egitea naturalizatu behar da, ze azkenean gure egunerokotasunan presente dagoen gauza bat da, eta gure osasunaz asko esaten duen gauza bat da. A ber, Goiuri, nik bi gauza dauzkat honen inguruan esateko. Bat, arkakusok esatea, gaur, egainako 27 honetan, goizeko 10 eta 55 diren honetan, zuzenean, naiz irratian, bigarren kafean, kakazitze egin behar da, naturalizatu behar da, Pablo Zurutuza etortzea bezala esatea, musikariak entrevistatu behar ditu. Hori egia da. Arkakuso urte guztia dara mazuk kakazizketan. Garantzitsua da, hombre, atzo lagun batek esan zidan, jendea dagoela, egunero, inteligentzia artifizialari bialtzen diona, bere kakaren argazki bat, esan diezaion, ea kaka ondo egiten ari den eta osasun arazoren bat daukan. Barkatu? Bai, hori tendentzia da. Zakizu, eske, ez zaudete azken oiuarekin lerrokatuta. Ez, nik entzuna badagoela jendea daukala WhatsApp talde bat egin bere mutilagunarekin, eta WhatsApp talde horretan kaka egin da gero argazkia bialtzen diotela elkarri. Ja, hori ere izan liteke, baina ez, nik Adimen atzo... artifizialari bidaltzara zure kakaren argazki bat, eta berari, zer da, esateko adimen artifizialak hidratazioa falta zaizu, horrelako zerbait? Ez dakit, nire atzo Igor Penillak esan zidan, jende da biela, kaka argazkiak bialtzen inteligentzia artifizialari. Baina, jakin nahi. Horrela. Hori ez da izango azken oiua, izango da en todo caso azken oia. Ze? Gazteleraz, adimen artifiziala ia, oia. Bueno, ya está. Ya está. Beste gai bat landu dezakegu mesedez. Ez gustatzen gai hau. Egia da naizela izan inoiz, oso kaka, pixa, horrelako txisteak eta ez diate grazia egiten, puzkerrek ez diate grazia egiten, jendari puzkerrek segurako grazia egiten dira, askori, puzkerrarek. Daude... Bideoak ikustea. Zer ikustea? Puzkerren bideoak. Zite du tipo honekin. Ja, zer egiten dugu emakume honekin. Igual... igual kanzelazio planteatu behar da momenturen batean. Edo igual, ChatGPT-ri kakaren argazkiak bidali ordez galetu behar diogu, ea egiteko diagnosi bat arkakusorena. Hau da, daukagu lagun bat, dagoena obsesionatuta gai hauekin, zer esan nahi du honek? Eta zer esaten digun. Begira, oso gai interesgarria iruditzen zait. Ez, nire diagnosia egitearena baizik eta adimen artifizialaren erabileraz. Zuek erabiltzen duzue, egunerokotasunen eta zertarako, ni adibidez ez. Nik ez da ere, oraindik ez, eta oraindik diot, ze pentsatzen dut iritsiko dela unea, ikusten ditudalako nere inguruan, ja guztiz txertatuta, erabilera guztiz txertatuta daukaten pertsonak, badaukat lagun bat, dena galdetzen dio, guztia, berak ChatGPT-ren aplikazioa mugikorrean dauka, eta zerbait hartzen ari gara, eta norbait galdetzen du, eta aurten nora joango gara oporretan, asteburu pasa kuadriarekin.
Benetan. berak egiten du. Chat GPT-ri galdetuko diotea zer gomendio ematen didan. Edo beste norbaitek esaten du, mina daukat gaur esnatu naiz, eta mina daukat, ez dakit, belaunean eta berak. Esango diot chat GPT-ri hau eta hau. Edo zer guraldi egingo du bihar. Chatek dio, ez dakit zer, dena, edo errezeta bat, edo ezakienean zer falduko dut gaur, eman proposamenak. Eta orduan asko dena galdetzen dio txati, eta ez dakit nik uste dut tendentzia hori dela, ez? Ja, nik ez dut asko erabiltzen. Nik ez da. Chat GPT ez dut erabiltzen. Bueno, puntu bateraino. Ez dakidala chat GPT non dagoen. Aplikazioa jetxi behar dut, Googlean sartzen naiz eta esaten diot chat GPT iriki eta irikitzen da. Dena daukazu, chat GPT erabili dezakezu webgune bertsioan, baina eduki dezakezu mugikorrean aplikazioa instalatuta. Hene sartu webgunean inoiz? Ez dut aplikazioa instalatu inoiz. Inoiz, galdetu dion norbait, galdetu chat GPT-ri hau da beste, hori igual inoiz egin dut, baina bestela ez, inteligentzia artifiziala bai erabiltzen dut programa konkretu batzuetan. Podcast gintzan abidez, badaude audio prozesamendurako programa batzuk ia erabiltzen dutenak. Badaude gaur egun ia bidez abestien masterizazioa, hau da gauza nahiko teknikoa, egiten laguntzen dizuten iak edo egiten dizutenak, nolabait laupagoz aukera eman, zer nahi duzu, hemendik eta handik, eta proposamen batzuk ematen dizkizute, eta diozu, hemen perfektu ez, horrelako gauzaren bat egin dut. Ia erabiltzen dut, pistak banatzeko, alegia, besti zar bat hartu eta baju pistak endu eta bajua gainetik jotzeko. Horrelako gauzetarako, bai, ia erabiltzen dugu bideogintzan ere irudiak konpontzeko. Bai, hori. Horrelako kontutarako, baina chat GPT mundu hori... Eta Googleen, orain zuk Googleen bilaketa bat egiten duzunean, goran agertzen da adimen artifizialaren emaitza. Hori bai ikusten dut, bai. Eta hori irakurtzen duzu edo erresistentzia puntu bat nabaritzen duzu. Zer ni beti joaten naiz beraka. Nik erresistentzia. Nik ere bai erresistentzia saiatzen naiz, beti pentsatzen dut. Nik ez dut erantzun hau nahi. Nik nahi dut lehengo Google bilaketa. Itxaso Leon, informazio zerbitzuetan adimen artifizialak laguntzen du, eta zuk ere erresistentzia egiten diozu. Kaixo, egunon, nik aitortu behar dut laguntzen duela batez ere itzulpen azkarrekin eta horrelako kontuekin. Gainerakoan erresistentzia, beti. Ondo da. Goizeko 11ak diren honetan, Bilboko estudioekin dagoeneko konektatu dugu. Azken ordukoaren berri izan nahi dugu, Itxaso Leon, aurrera. Bai, gaurko goizeko gai nagusietako bat osasun ituna deritzon prozesua da, izan ere erdibideko akordio batean amaitu da. Eta eragile sindikal eta sanitario garrantzitsuak baztertu dira, EH Bilduk berriz planteatutako 24 lerroetatik 11 bakarrik balioztatu ditu. Sindikatuen aldetik, elakuko egin zion hasieratik foro horretan parte hartzeari eta labek berriz azken bileraren aurretik. EH Bilduk 24 lerroetatik 11 babestu ditu, beste 8 ezezkoa eman du eta 5 abstenitu eginda. Besteak beste, babestudakoen artean daude detekzio goiztiarra indartzea, lehen mailako arreta indartzea, osasun mentalaren sustapena eta prebentzioa, eraldaketa digitala eta pazienteen eta profesionalen hizkuntza eskubideak. Aitzitik ez du bat egin lankidetza publiko pribatua eta hitzarmen araubidea eta beste arlo batzuetan planteatutakoarekin, hala nola onkologia edo gaixotasun neurodegeneratiboak. Gai nagusi berak eragin du sumar bat ez etortzea. Osasun pribatuaren presentzia eta azpikontratazioen ereduan normalizatzen ari direla laburbildu du Jon Hernandez legebiltzarkideak eta horrekin batera Pradalesen gobernua oker dagoela azpimarratu du. Beste eragile sindikal eta sozial batzuek ere proposamen multzorri babes partziala ematea erabaki dute, hoietako batzuk bere eginez, baina ez beste batzuk eta bereziki lankidetza publiko pribatuaren definizioarekin batez datoztenak. Zerbitzu publikoak izan beharko liatekenekin negozioa egin nahi izatea leporatu dio Arnaldo Otegik gaur goizean Euskadi Irratian patronalari. Bestelako adierazpenetan esango dugu ere Alberto Martínez sailburuak argudiatu duela ezarritako privatizazio tasa oso mugatua dela eta arlo horretan ere 20 eragile baino gehiagoko gehiengoaren akordioa dagoela azpimarratu du. Hoien artean bide batez ez dago Confebask, hau da patronalari ere ez zaio gustatzen esparru horretan planteatutako formula.
Eta gaur goizean aktualitatean izan ditugun beste gaietako bat ere aipatuko dugu azkar. Tentsiuneak bizi izan dira gaur goizean Bilboko Aldezarreko Bidebarrieta kalean 8 aurrera adingabeko alabak dituen familia bat etxetik botatzeko mehatxuari erantzuteko jende ugari bildu baita bertan eta azkenean gauzatu egin dute etxegabetzea eta bertaratutako 12 pertsona atxilotu. Ertzaintzak etxe ingurua hartu du, ertzaintzaren 4 ibilgailu bertaratu dira, baita Bilboko Udaltzaingoaren agenteak ere, eta segizio judizialaren etorrerak 9 pasata tentsioa areagotu du, arazoa konpontzeko edozein elkarrizketa saiori uko egin dio gainera, eta jarraian ertzaintzak borraz eta bultzada azkargatu du bertan bildutakoen aurka. Horren ondoren etxegabetzea gauzatu da berehala, eta gero polizia jardunaren azken balantze gisa 12 pertsona identifikatu dira, hoietatik 9 etxe bizitzaren barruan eta 3 kanpoan. Aipatu behar du ere, kaleratzea gertatu ostean, AZTko hainbat kide Bilboko gizarte ekintzako bulegoetara joan direla, bizitoki alternatiba bat eskatzeko, eta oraingoz bertan daudela ematen du. Joango gara bi gai hauen inguruko aktualizazioak ekartzen, eta baita ere gaurko espero ditugun aurre ikuspenen artean gainerako gaiei buruz ere ez direlako gutxi. Eta bitartean jarraituko dugu bigarren kafe hartzen. Eskerrik asko Itxaso Leon, eguerdiko 12etan esan da bezala informazio gehiago izango dugu, eta guk Arkakusorekin jarraituko dugu, nik enuke nahi gaiera itzuli goiuri, baina informazio berria daukat, pixkate informazio berria, kaka eta inteligentzia artifizialaren inguruan. Barkatu? Ze nire lagun honek entzun gaitu eta esan dit, osasunaren arloan inteligentzia artifiziala asko erabiltzen ari da kaka irudiak aztertu eta aztertu alizateko edo detektatu alizateko arazo digestiboak edo gaixotasunak izan ditzaketen patroiek. Teknologia honek kasu batzuetan bere zure komunean edo instalatzeko aukera ematen dute, esaterako Wellness Watcher, dala startup valentziar bat, eta honek ematen duen aukera da monitoreo bat egitea, jarraipen bat egitea, zure osasun digestiboaren inguruan, eta bide batez alerta ematen dizu, anomalia, aldaketa edo arazorik balego. Esan barra daukat izulpena inteligentzia artifizialik gabe egin dudala, ze pantaiazoa gazteleraz zegoen. Komunak daude inteligentzia artifiziala daukatenak, zure kaka aztertzeko goiuri. Egia esan, harritu, enau harritzen ikusita orain, modan jarri direla eraztunak zure loa neurtzen dutenak, eta egiten dutela horrelako analisi bat zure estres mailarena, eta noski daudela komunak adimen artifizialarekin. Ez zer izango den urrengoa. Platerak, eta zuk jartzen duzu gainean janaria, eta platerak aztertzen dizu segitzen bat kaloria, edo proteinaren eunekoa, gatzaren eunekoa, hori uste izango dela urrengo pausua. Sinisten dizut bai. Baina, iruditzen zait, ez dugula kontuan hartzen, eta pixka bat Iñigok lehen aipatu duenaren hildotik, adimen artifiziala badagoela gure egunerokotasunean dagoeneko oso integratua, baina askotan, adimen artifiziala hitz egiten dugunean bakarrikan mugatzen garela ChatGPT, Perplexity, baina askotan testu generadoretara edo nolabait eduki generadoretara, eta gero gure egunerokotasunean aurretik erabiltzen genituen tresna askotan erabiltzen da, eta agian ez gara jabetzen horretaz, baina adimen artifiziala erabiltzen dugu. Bai, nahi gabe eta zeharka erabiltzen dugu dena, eta adimen artifizialaren inguruan asko aritu gara irratsaio honetan, adimen artifizialean doktore den Unai Elordi Hidalgo kolaboratzaile dugu aspaldi, eta hausnarketa egin dugu inoiz, adimen artifiziala berez erreminta bat gehiago da, eta adimen artifizialaren oso antzeko baliabideak ere erabiltzen ari ginen iraganean. Kontua da, hobekuntza sortzen dala, entrenatu daitezkeen patroiak daudelako hor, eta baina
Baina, bai, hori egiten genuen dagoeneko. Aizu Arkakuso, San Ferminak datoz, eskerrak San Ferminetako komunek ez daukaten kaka aztertzeko adimen artifizialik. Ze horretela, hasiko litzaizuke adimen artifiziala esaten, kalimotxo gehiagian duzut, horregatik bereztu zaizu kaka eta horrelako gauzak. San Ferminetako komunak eta San Ferminet eta Iruñeko karrikak pixa aztertzeko, ez? Adimen artifizial berezia. Ba, bueno, ja, geratzen dira, gaur da, 27, esango nuke, 9 egun. Wow, urduri. Ja, jende urduri dago, niri ja agertu zaizkit Instagramean, zaitzen bat Insta Story, esanez, autobusa hartu dugu Tolosatik San Ferminetara joateko, zure txartela nahi balin baduzu, deitu telefono ontara, ja, dena mundu guztia antolatzen, ara joateko. Ba, kuriosoa da, ze, klaro, Iruñean igartzen duzu, ja, San Ferminak hemen daudela, ja, esten direnean, prestatzen iria San Ferminetarako. Eta batzutan, depende nola erortzen den, askotan, harritzen nau, osea, txikitatik harritzen nauen gauza bat da, baina, pues, helduagoa izan naizenean, pues, gehiago hartzen zarela, baten esaten duzu, ja daude prestatzen, baina oraindik geratzen da pilo bat, ez? Adibidez, hasi zirela esitzen Ziudadela eta guzti hori, eta konera, osea, parkeak, berdeguneak eta bar, eta batean esaten duzu, ama, ez da inbeste geratzen. Eta eski ja dago, dena prest, obrak ja kentzen ari dituzte, ze, klaro, kaleak egon behar dira prest, festa, jendea eta giro da hartzeko. Eta hori dela eta, ez dakit ikusi duzuen, kontzertu kartelez berdinak eta egitarauak, ez daudela bakarrik kontzertuak, ze niretzat San Ferminetako onena da eguneko parranda, asike entzule animatzen zaituztet horretaz gozatzera. Ze gauekoa urteko egun guztietan dagoen parranda da. Arkakuso, agurtu horretik badakite atortxurrok ere aipatu nahi zenuela, hemen Gorkak esan digu, Arkakuso, atortxurrokera noa, 25ean, ez dakitan topatuko zareten. Ziur, ni bertan egongo naiz egun guztietan, ezin da galdu azkeneko atortxu, eta, animatu ez bakarrik bertaratzera, sarrerak salgai dituzuela atortxurrok.eus webgunean, eta baita webgune horretan bertan ere aukera izanen duzue, txanda egiteko, ze denon artean eta elkarlanean eta auzolanean egiten den jaialdi bat da, eta denon indarra eta denon aportazioa behar da. Ederki Arkakuso, mila esker, muxo ondi bat, eta, udarantzear ere ikusiko dugu elkar ziur, beraz, zaino asko, eta laizzer arte. Agur! Bagoaz aurrera, eta bagoaz, Iruñetik, Bilboruntz. Egunari darion argia eskuratzen saiatzen naiz. Gaua baino lehen trezia falta ozai baldainor. Bira orain den moduan desagertu egingo da. Hitzok kolpatu gaituzte. Bira orain den moduan desagertu egingo da, eta horrekin desagertuko da inoiz azpimarratu dugun Bilboko hirien euskal kulturak duen arnasgune bat. Euskal musika eta kulturaren Ateneo txiki deitu genion behin saio honetan Bira kulturguneari, baina ere txikiago egingo zaigu. Bira izaten jarraitu bai, baina ezagutu dugun azken urteotako biratik urrun, eta urruntasun horretan ere umezurtz geratuko gara euskal estenako sortzaile asko. Bira eta Birako sarea saiatu dira urteetan sorkuntzarako plaza bat izaten, beharra genuelako eta beharra dugulako, baina diru laguntzak murriztu dizkiete. Ez dago dirurik bezalako esaldi iraingarriak entzuteraino. Maiz hartu dugu kafea Lutxegiarekin eta jarraituko dugu hartzen, baina gaurkoa kafe bereziki mikatza da. Lutxegia, egunon eta ongietorri bigarren kafera. Egunon, estimatuta ezkerrik asko. Jauzi egingo zinetela jakin zenuten, alaxe entzune dizuegu azken egun ordu hauetan egindako hainbat elkarrezketetan, baina jakinarazi diguzue azken egunotan, bai, jauzi hori bazetorrela. Nola zaudete, ze dolua zuek barruan bazen eramaten?
edo egin da dago, nolabait esateko, egia da, justo, azken bi egunotan pixkat piztu zaigu hau eta bizi bai, ez da, oso hurbiletik, baina bai, guk bagenekien ezingo geniola oain arteko, azken urtetako, gu jari ginen kasi modu profesional baten pandemia horretik, eta baina batez ere pandemia ostetik ona, eraman izan dugu funtzionamento guk hibrido esaten diogu, neurri batean, profesionala neurri baten, baina oso militantea ere, eta horrek aukera ematen dizu, artista batek deitzen bazizun 7-8 hilabete lehenago esaten zenion, bai, data honetan bai, egongo gara, hori bai adibidez bai desagertuko da, ez da? Eta gu bagenekin ja abenduan urtarrian, eta bai, neurri baten onartu eta oin komunikatu dugu. Honek uzten du, esan duzen bezala, birak hor jarraituko du, birak existitzen jarraituko du, baina bira, ez dakit, lehen aipatu dudan euskal kulturaren, ez dakit, abegi etxe hori bezala, zail mantenduko da, ze zuk diozun bezala, estruktura edo egitura hibrido hori ezingo duzuen mantendu. Bai, bira herri proiektua da, hemen oain dela 9 urte lehenago bai, proiektua martzan jartzeko eta pentsatzeko eta irudikatzeko, jende asko jarri hasi ginen, eta kontuak atera ditugu, eta 9 urtean kasik 300.000 euro jarri ditugu geure poltsikoetatik, nolabaita fondo perdido, kultura espazio bat sortzeko, kultura egiteko, eta orduan horrela funtzionatuko dugu, eta hemendik aurrera aldegun neurrian noski denbora libretik eta pizkatu horretan sartu ginelako eta nahi genulako, eta guk analizi bat egin genuen, zein zen Bilbon apur bat zeintzu ziren Euskararen plazak, eta behar bat ikusten genuen, eta behar hori jarraitzen dugu ikusten. Eta hori aldatuko da, ezingo diogula egitura profesional txiki horri, guk egiten dugu urte osoa 50.000 eurokin kutsi gora bera, edo gitxiago, eta orduan aldatuko dira gauzazko, eta aldegunian, eta baina, nik uste aukera berriak ere zabaldua zaizkigula, agian engantzatu jende gaztia, baina, bai, bestera batean, baina, bai, erabakita gaude jarraitzera, beste molde batean, oaindik ez dakigu ondo zelan, baina, kulturari espazio bat eskaini, eta euskarari, nik uste importantziak dira, hemen denok gara elkarren osagarriak, hiri honetan, eta bira ez balego, baina biraren moduko beste bi baleude, behonde gula guzti hori. Nik uste erraz da ulertzen, ez da, ze importanteak diren kulturarako, euskararako, eta batez ere Bilbo bezalako toki baten, eta euskararen bizi berritzerako espazioak non harremanan gertatzen diren, non komunitatea sortzen den, non bizitza egin aldan euskeraz, ez dakit uste erraz ulertzen dela. Erabate erraz ulertzen da, euskara aipatu duzu, nik kultura aipatu dut, euskal kultura aipatu dut, baina euskara nolabait zentro-zentroan jarrita ere izan da, ez, bira kulturgunearen, ardatzetako bat, eta euskarak ere galtzen du Bilbon nolabait indargune bat Lutxo, naiz eta bai, birrasmatzen saiatuko duzuen, militantziak egingo duen lan asko, nahi duzuna egingo duzu, ez, baina badagor galera bat ezinuka dezakeguna, ez. Bai, bira batez ere ezagutzen ez duten entzat, fizikoki, bira ez da espazio on bat, dakazken atoki txiki bat, guk badazkagu muga batzuk akustikoak, oso komplikatu da biran kontzertu elektriko bat egitie, baina uste jakin degula eta esmate degula urte hauetan guztietan, espazio hori egokitzen, kultura egiteko, musika hartzeko, bertsoak hartzeko, literatura hartzeko, eta batez ere, gu hasieran, eskigina izan dugu plaza. Eta neurri baten behintzat euskarazko sortzailei toki bat eskaini hori ez da errazi izaten, ez da. Egia da, eta inkluso azken urtean hori apurtxu bat murriztu dugu, baina hori izan ideia, guk plaza batez ere, plaza eskaini nahi dugu, eta toki bat euskeraz aritzen den horri.
Orduan, bueno, euskara da ardatza, hori da, euskara eta kultura, hori izango lirateke nolabait ardatz biak, proiektuenak. Da gero egia da, pues, batez ere Pikara magazinekin, eta Lasin Zorgarekin, eta justo hain desagertuko da Mimosa bulegoarekin, pixka bat oso harreman estuak izan ditugu, izateko espazio bat, non kultura eta feminismoa uztartuta dauden. Aizu, Lutxo, irakurri dizuegu notan, iazko horrekontuarekin alderatuta, 30.000 euro gutxiago horri ikusi zenutela, ezin heldu orain artekoari. Agintariek esan dizuete dirurik ez dagoela. Baina, ari gara hitz egiten, aste nagusian, talde bakar batek kobra dezakela zifra hori edo gehiago katxe modura. Eta gainera izan daitekela euskal talde bat. Eta gainera izan daitekela bere astapenetan biratik pasaden euskal talde bat. Uzut hemen bestelako krisi bat ere badagoela, da musika nola ari garen ulertzen, eta ze eredu kapitalizetan erortzen ari garen euskal musika barne. Guk adibidez ditu, egun hauetan jaso ditugun babez mezu asko jaso ditugu, eta bat zan mugan Gipuzkoako mugan taldekua, eta zen guk Bilbon gure lehendabiziko kontzertu han eman genuen, ez da? Gaur egun bere tokia da, kafean tokia hori biztan da, ez da? Orduan, nik urte asko dara matzat honetan, eta badakite, euskal talde top baten katzeta kontzertu batean bada antzekoa, eta behonde gila, eta gaia nik beti aldarrikatuko dut dirua kulturarako zenbat eta gehiago. Orduan, gure aurrekontua da, aurrekontu bat, oso aurrekontu de batalla, zergatik? Baina ez hori izan behar dulako, baizik eta inoiz ez gara heldu diru gehiago lortzera, ez da? Baina, guri dirua eman digute, eta oso eskertuta egon gara, gaina, eta eskertuta gaude, ez da? Gero, joan dira murrizten azken 2 urtetan, ez dakit oso ondo, hori ja ni ez naz horretan zartzen, baina dirua badago. Bakarrik egia da BBK fundazioa, baina dirutxa gastatuko dute kontzertu bat egiteko larun bat honetan Bilbon. Orduan, nik ez diot inori, gaina hori dira beste eztabaida batzuk, eta hori da beste elkarrizketa bat, igual beste pertsona batzuekin, zein da kultur eredua eta ez dakiz zer. Baina orduan, zuk esaten badoztazu, ez dago dirurik. Digo, plazai, dirua badago, baina zuk behar bada, dazkazu beste lehentasun batzuk, eta ziurrenik, zuk agintzen duzu, hori da oso errespetagarria. Oso. Esan dut, baina, ni bakarri dinot, hau ez da txiringito bat, eta hau ez da kontu pertsonal bat, zenik emetik kasik ez naz bizitzen. Eta, hau egiten ari gara, iriari emateko, auzoari emateko, kulturari emateko, euskari emateko, eta uste dut, gainera, oso diru gutxikin, lortu du espazion bat, zeuri be ematen dizuna. Markatu, baina zeuri be ematen dizuna, ez da? Orduan, takit, besterik gabe, egia da, guk hori plazatu dugunean ezen bakarrik, egia da, azken astetan, nahazte batuz zebiltzan gurekiko, ezi itxi behar genuen, ez dakizer, guk, zimaz, ikasturta maieran ja plazatuko dugu pixka bat, nola funtzionatuko dugun datorren ikasturten, baina evidentemente, sortu nahi izan dugu, hausnarketa bat goeta bat, eta batez ere espazioi buruz, ez horren beste ja birari buruz, hain entzun dugu azken astetan, datorren urtien, eta pixka bat, euskaren erabilera indartu nahi dela. Ados, hori nola egiten da Bilbo bezalako toki baten, erabilera bakarrik indartu alda espazioetan, berdin ditetze baten, edo euskaltegietan, edo eskoletan, edo kulturari emandako espazioetan, baina behar dezu espazioak, espazio normatiboak dira, espazio... Orduan, zeri buruzari gara? Hor bada, gainera uste dut, eta erreakzioetan oso garbi geratzen dela ez, ari garela hitz egiten, zalantzarik sortzen ez duen kudeaketa batetaz. Zuek egiten ari zareten lan horretan, Lutxo, ez dago espekulaziorako espaziorik, ez dago zalantzarako espaziorik, eta aldiz, badago, 100.000 euro
egun bateko jaialdi batean, diru publiko zelikatzen den jaialdi batean, zalantzorretarako espaziorik behintzat, ari gara egiten kudeak eta esango dugu ez erabat arduratsu bat kultur jardunarena, gero horrelako zauriak sortzeko. Badago diskursoan koherentzia falta bat, zuk diozu, euskara sustatu behar duzu, baina euskararen espazioak ari gara uzten suntsitzen. Ez, uste dut, hausnarketa, bai, egia da, hausnarketa asko sorraitezkela hemendik eta zuk diozun bezala, badode gai batzuk, akaso banan-banan landu behar direnak, baina begirada orokor batean behintzat hemen badagoena da koherentzia falta bat, ez? Zer nahi dugun eta zer egiten dugun nahi dugun hori lortzeko uste dut ez daudela bat oraintxe. Bai, nik adibidez hori gu nahiko genuk eta agian guztiz kontrakoa lortu dugu, nolabait gogoeta edo eztabaida eta hausnarketa beharrezko hau gurako genuke fokalizatzea biran, hain zuzen, zer gertatzen, gu jarraituko dugu bestera batean, baina jarraituko dugu. Baina da, eztabaida ezinbesteko bat, gu justo pandemia horretik jun ginen Eusko Jaurlaritzara, eta zan genuen, gu hau egiten ari gara. Zeuk eraukiko genuke guk zuekin, bilera bat egin genuen lakuan, eta igual gero Eusko Jaurlaritzaren subentzio lerroak igual ez dira ajustatzen gurera, ados, ez dakit. Baina guk hor ez dugu erantzun positibori jaso, eta ez dakit, ez goaz, hau da gure diru, ez dakit, gu hau egiten dugu, eta uste hau importantea dela zuentzat. Ez dakit nola esan. Orduan, bueno, bai, azkenian hori dana begiratu behar da, eta nik uste dute denok behar degula ulertu ze importanteak diren espazioak eta komunitateak eta harremanak euskararen bizi berritzerako. Ez dakit, nire dutze zaitapur bat, como ABC bat, ez da, basikoa da hori ulertzea. Orduan, nire bez nuke hori da, eztabaida lar fokalizatzea biran, baizik eta, hostiaz, hau, dazkau erronka batzuk, adibidez, lehenko gure entzuten nien, etorkinak, edo etorri berriak, eta nola erakarri euskarara, eta, pues, claro, baina behar dituzte referentzia, behar dituzte espazioak, non seguro sentiaraziko ditugun, osea, hain da erreza ulertzen, eta orduan, nik ez diot inori ezerkentzen, eta berriro dinote, osea, nik kulturarako diru guztiak ongietorriak, gero asko eta asko eztabaida ezakegu, baina nik uste espazio batek eta funtzionatzen baldin badu, eta gure kasuan adibidez, ziurrenik gu izan gara azken urtetan, espazio txikia gara, euskeraz gehien programatu dugunok Bizkaian. Orduan, niri, logika esaten dit, nik hau neurri batean apoiatzen jarraitu behar dut, eta ez dakit, eta ziurrenik, igual instituzioik galdetuzkeo, eta bat ez, Bilboko udala jarraitzen du antzera, berdino, eta hori eskertzen dugu, igual esan guzute, gu ja momentu batean dirua eman diegu, ez asko, baina ez dakit. Gero, ni faltan botatzen dut ez izatea momentu batean interlokutore bat deitzen dizuna, eta ez dizuna, hostiaz, baina, askotan administrazioaren mundu hori, eta dira inertziak, eta ziurrenik ez dago esferetarrik, edo ez dago biladein kontrako ezer, baina, ez dakit, hor galtzen gara bidean. Interlokutorez aipatu duzu, Lutxo, aipatu duzu baita ere, akaso, diru laguntza, Jaurlaritzaren kasuan ari zinen, lerroek, ez dutela bat egiten birarekin edo zuen beharrekin. Uste dut hemen, hemen uste dut ere badagoela, orokorrean ez, sorkuntzan eta kulturgintzan ari garen on estoizismo puntu bat, eta kasu hau ere badela momentua, aserre puntu batetik aritzeko eta esateko aizue, agian lerro horiek daude gaizki eta ez gu lerro horien bila. Bai, ez esango txut ez da. Nik erraza ikusten, nik uste, hostiaz, euskararen normalizazioaren alde ari diren espazioak definizioz eta logikaz ezin dira galdu. Orduan hori zaindu behar da. Zaindu behar dira eta errestazunak eman. Eta berriro dinot, guk ekonomiaren kontra egin dugu bira, eta ekonomiaren kontra guretzat da, taberna ustu, eta Uribe tabernan arazoa sortzen dezkigu, nolabait, kultur proiektuari
emoteko lehentasuna. Kulturaren kontra, joder, oso diru gutxikin egin degulako, bai langile moduan, eta bai espazioan. Orduan, berrio dinot, kezatxin ingito bat, orduan nik uzut bai zaindu behar da, eta ulertu behar da, komunitateak sortzen diren espazioen inguruan, pues bueno, ez dakit, pixka bat zaindu behar dela. Ez dakit zer esan. Grazie, Lutxo. Azken galderat egingo dizut, saretan ere harrera nolabait indartsua izan du berri honek, txio asko daude, nolabait zuek defendatu eta batez ere eskerronetik, ez mugan aipatu duzu lehen, baino ez dira bakarrak izan, asko gara, ez, nolabait zuengan besarka hori topatu dugunak, eta pixkate, kezkatuta gaudenak, eta nola sentiarazi zaituzte erreakzio sorta honek, pentsatzen dut, lan asko egin duzuela eta nolaiteko goxotasuna ere transmititzen duela, ez, ikusteak, benetan estenak baduela bira, hola begirune batez, ez? Bai, atzo ingendun, nolabait ja ikasturte amaieran birakideon bilera, eta izan da birakideon bilera berezia, pixkate, elkartu ginen 50 lagun, eta pues, deno komentatzen genuen gauza bera, alde batetik eskerronez oso babestuta sentitu gara, eta egia esateko harritu gaitu, zerbait espero genuen, evidentemente, eta emozionatuta, zezango txut, ez da. A ber, gube bideo honetan, bai alegindu gara, nolabait, hartu dugun jendea alik eta ongien zaintzen. Osea, ez dakit, modu askotan, baita ekonomikoki ere, naiz eta oso mugatuta egon horrez da, eta beti honestidade batez jokatu dugu. Orduan, ikusi degunian erreazioa, hori da, apur bat zaten genuen, hau da, obertu matza, baina, bueno, pues, posible, bai, ez da, ez esango, bai, apurtxu bete horrek ere, animoa pizten dizu, eta eskertzen dezu pila, osea, ez esango txut. Lutxo, egoera iraultzeko aukerarik badago, alegia, pentsatu duzuen momenturen batean, erreakziorik sortuko duen honek instituzioetan eta beste modun batera mantendu izango duzuen orain arte egindako hori edo nolabait garbi dago ez ez dut uste, guk momentu honetan interlokuzioa bakarri dakagu bidoku dalarekin eta ondo gainera, dago jarraipen batzorde bat eta bueno, eurek ematen digutena eta gainera ja itzin genuen lehengo hastien eta jakin zuten, hostiaz, entzun dugu jauziko zaetela, digo, bueno, hau gutxi gora bera garbitzegoen eta ez dut uste, gainera behitxu guk ja urtarritikona kakotxartean gua talitzikia gara, joan gara ja dezegiten, oaingoaz nola baite udara, kakotxartean oporretara, eta orduan, bueno, pues ja buruan dugu proiektua pestera batean egin behar degula, pues oso bilatzikia aldegunean eta beste tempo batzuekin, geuk antolatzen programazioa, eskaintza guzti printzipioz ezezko ematen, orduan, bueno, ja gaude horretan, eta gaina, nik ez dut deus espero. Gaina nik ez dakit hori gure artean, bueno, eta entzunen artean, haian azerre ere piztu, ez dakit egia esateko, porque ez dakit. Baina, bueno, nik ez besterik espero, osea, sin más. Baina, bueno, gube, hemen gauz, ez dakit. Zabaldu dugu gainera, uzut mesu ponderatu bat, eta gaina, osea, zinez eskertuta gaude, babesa jaso dugunean administraziotik ere, baina bai iruditzen zaigu dela, utzi egite bat, zakit. Baina, bueno, zingo, txau. Alanda hau. Lutxo egia, eskertzen dizu guretzat hartutako tarte hau, jarraituko dugu, bira izango denarekin ere harremanetan, egiten duzuena azpimarratuz,
Bilboko leku zoragarri horrekin bat eginez, eta aukera dagoenean bertan musika instrumentuak hartuta ere zarata pixkat egiten, zezuek diozuen bezala, birak orain arte ezagutu dugun bezala ez, baina bira izaten jarraituko du eta guk bira berri ere maitatuko dugu, edo maitatzen ikasi beharko dugu, beraz besarkada ondi bat talde guztiari, eta jarraituko du harremanetan. Eskerrik asko zeue Inigo konpainia, eta mila esker, urte hauetan ere ahotza emate gaitik, eta ura ederra izan. Berdin, Lutxo, besarka handi bat. Venga, besarka banagur, agur. Gainezka, geroak ekarriko duenaren kezka, hitzak barrenean gatibu, kolpean ies egingo dizuten izu. Zaitzan utzi duzu, ustez bizirauteko, guztiz ez ondoratzeko. Dara berean bilaten gabe, batuak zer ekarriko dizu zaizaude. Barrura begiratzen astezaren arte. Ausardiarik ez, beldurra gainezka, geroak ekarriko duena. Entzuleok goizak 11:25 minutu ditu, gure gaurko gonbidatu berezia dagoeneko estudioan da, Tolosatik sasigaldute ibili eta gero, eta gehiegi luzatu gabe aurkeztu egingo dizuegu. Hau etzen nik bilatzen nuen sonidua, baina hau, bai. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me, yeah. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me. Ooh, ooh, ooh. And I'm feeling good. Gutxi hiribueltaka jartzeko eskatzen diogu maiz. Gasteiz eta orokorrean Araban gertatzen denaren energiarekin konektatzen gaitu maixuki. Baina Josun Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialdek energia asko dauka. Nahikoa, Maigorostiagak askotan erabili duen artista poliedriko izendatzeko. New day, it's a new life for me. Kurrikulumen hasi gara arakatzen, kazetaritza ikasketak egin zituen Leioan, eta kazetari lanetan jardun zuen hainbat urtez, Gara egunkarian, Geu aldizkarian, EITB-en, besteak beste. Musikako espezialitateko magisteritza egin zuen ondoren eta hori ezkenekien, akaso gaur gure pianoan erakusketa egin beharko du. Irakasle lanetan aritu zen aldi batez eta azken urteotan kulturaren arloan murgilduta dago erabat. Gasteizen eta eskolan antzerki ikasketak egin zituen,
eta handi gutxira Pez Limbo antzerki taldean ari zen lanean. Gerora iritsiko ziren bakarkako lanak, Les Bobe, Ane Guevara eta Jason Gerrarekin batera, eta bestein bat proiektu. Kazetaritza hala ere ez du inoiz erabat baztertu, eta guk hortik tirak ekarri genuen gurera. Baina gaurkoan, entrebistatuen eserlekuan dugu, Josune Belez de Mendizabal, ongietor bigarren kafera, Josune, ongietorri. Urbildu mikrora beldurri gabe, emakumea. Ze gauza, etxetikan egitea edo hemen, ukitu zaitzak edala inigo, baina bai, ze leku txukuna eta ze polita eta ze gustora nagoen, eta ze musika polita eta ze oso ondo, Gaur goizean, ondo zabiltza, Ane duzu eta ondo. Hori esan dit gaur Ane Guevarak. Ane Guevarari galdetu eta izu ze musika gustoko du Josunek da. Osango nuke musika beltza. Osea, berarekin konplizita, ja, indozue holan... Itxoin, galdera badaukat. Badakigu oparia Ane Guevarari iritsi zaion ala ez? Konfirmatu digu, kontua da, ez dakienarentzat. 1000. saioan guk Ane Guevarari opari bat egin nahi genion, baina Ane Guevara etzen etorri 1000. saiora eta Josune etorri zen orduan. Lanean ari zelako, Josuneri eman genion oparia, Josunek Aneri eman zitzaion, baina... Zergatik Ane Guevara izan zelako, gurekin, gu negarrarazi gintuen lehenengoa. Baina, iritsi da oparia? Bai, eta ipini nuen Instagramen, olako story bat jarri nuen, eta bai, delivering, jarri nuen, bai. Nik ere badakit. Emanion justo astelen honetan, Aldezarreko jaiak hasita. Guia San Juan bezperetan ginen. Claro, eta guari ginen hor Aldezarren Gasteizen, eta orduan elkarrikusi aspaldiko partez, eta emanion tasanion guazen egitea argazkitxo bat, bestelan galdetu ingo diat, eta bitu galdetu iazue. Dorleta Kortazarrek ere helarazi zigun argazkitxo bat, esan ez, Inigo, nere eskuetara iritsi da zuen oparia, esan nion Jose Mariri berak hartzeko, baina ez ditutzi eskerrik asko eta musuak. Beraz, maizu jendea zintzibili da entregetan, goiuri. Bai, ze ondo. Josune Belez de Mendizabal, gai serioetan murgildo horretik gure saioaren 2 galdera ofizialak egin bar dizkizugu, baina lehenago galetu araizutea kafea nahi duzun. Esan behar nizuen baietz, baina bitu galduta ibili baldima naiz, hemen Tolosan, ze hondi gatu zaidan Tolosa, esan dut baina. Ze uste zenuen zu ba? Gazteiztik dator, Gazteiztik dator. Hiriburu handi bat, Tolosara noa, eta Tolosan galdu egiten naiz. Bai, alaxe izan da, ze gaina denboraz etorri naiz, trenez, aspaldiko partez oso bidai polita, eta bueno, ondo, gustora etorri naiz, eta esan du, kafe hartuko dut. Piskate lotin entorren, eta, karo, egon naiz zaintzan, eta ja Inigok idatzi danean, nondik zabiltza, hemen, eta nik ez dakiz zelbide jarri dudan Google Mapen, eta jartzen zian 3 minutura. Zuk uste zenuen araiara zindua zela. Bai, adibidez. Edo faltzesera. Bai, faltzesera ere, bai. Ez, Tolosan zaude orduan kaferik ez duzu nahi. Gaizkita gozatea zetz? Ez ondo da gozatea zetz. Esan edete, ematen badiazue hartuko dut, baina kau, energia bider lau. Ez, niretzat izango da urrengo kafea, hasi. Goiuri, 2 galdera ofizialak egingo dizkiozu? Bai. Josune Belez de Mendizabal Fernández Garaialde 2 galdera dauzkat zuretzako. Lehenengo galdera. Beldurra mate duzu, Bai. Holan, ikusita horrez aurre, bai. Lehenengo galdera, nola imaginatzen duzu? Nola gustatuko litzaizuke izatea zure hileta, zure funerala. Hori da, lehenengo galdera ofiziala, eta bigarrena da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat. Eta esango balizu. Josune, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina pelikulan, begira, ezin dugu kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Pelikulak kontatuko du zure bizitzako etapa zehatz bat bakarrik. Etapa horren iraupena, bostaxola, baina etapa zehatz bat izan behar du. Zein etapa aukeratuko zenuke, gero horrela, pantaila hundian pelikula batean ikusteko. Hori da galdera potoloa. Baina, bigarren kafeko galdera ofiziala. Ja, eta ez ditut prestekarri. Bale, lehenengoa, hileta... Ez dira prestekarri behar, Bale. Jendeak ez ditu jakiten, ez ditugu lehenango bidaltzen. Bale, hiletarena, pixkat, hau, inoiz uste da ipatu dugula, depogesen antzekoa, ez? Osa, pixkat juerga giroan. Bai. Hombre, bakit, holan, negarrarekin ere bai, baina pixkat alibiatzeko modukoa, ez? Dolua eramateko modukoa, eta bai, imaginatzen dut, bitu, gainera gauza bat kontatuko izuet, hau, lesboberekin hitz egin da daukat. Eta utzi diet, ni jungo banintz. Beraiek baino leno, beraiek egin barko lukete pixkat txou hori hiletan, bai. Baina hitz egin da dago hau. Bai. Eskerrak. Bai, hitz egin dago. Nintona hitz egiten du, bakizue. Hori da berrezkoa, hemen kontua da askotan hitz egiten dugula, nik nahiko nuke hau, baina hau noiz baiten horbaitekin hitz egin duzuta, ez, oraindik ez. Zakitez, ziurtatuta bagenu bezala, 100 urtera arte biziko garela, eta orduan, 80 urterekin hasiko naiz nire hileta antolatzen. Ez.
oraintxe, ja, aipatu behar dizu lagunei behar dezu. Bai, zenik hau hitz egiten dudanean familian, batez ere aitak hartzen du oso txarto, eta esaten du, baina ez esan hori, zelan hori ez, guk aldegin behar dugu zuek baino lehen, zeme alabak baino lehen. Zan, bueno, gertatuko balitz, gertatu lasai, zen ikun nintzateke oso pozik, ja gauza pilo bat egin ditut bizitzan. Ez dut nahi, baina pozik nago. Bale, eta pelikula? Pelikula, behitu, ez dakit idiarik ez dakit ze etapa, gaina oso etapa ezberdinak izan ditut, baina orain aipatu zula magisteritza musikala, egin nuen, debozioz eta lokurarekin, porque hortxe nengoen EITB-en lanean, 8 orduz, Bilbon, eta gero juten nintzen klase presentzialetara beste 8 ordu. Horrela, porque erabaki nuen, bale. Eta ju nintzen Erasmus bat egitera Austriara, eta klaro, hor zegoen piano klasea. Wow. Nik ez dakit, musikari buruz ez dakit, Hori galdetu behar nizun, zuke magisteritza egin zenuen musikala? Nik egin nahi nuen ingelesekoa, baina zegoen plazarik. Orduan, han lehiatilean esan ziaten, daukazu musikala egiteko aukera, eta nik galdetu nien, baina behar duzu formakuntzarik, aldez aurretik, ikastolako OHO-ko txirula zaparte? Ez. Ez, partikularretara. Lan ez da gizer eta partikularretara. Ez oso trebea baldin bazara. Eta, nik belarriak baditut, baina gero irakurtzeko eta holan, ez, eta pasatu nuen, lektura primera vista eta loko gozak. Total. Austrian, 3 hilabetean, pianoarekin, eta lo justo, nola jarri zea txamarraketa, eta bukaeran nota jarri. Andreas. Nota jarri zian irakasleak eta esan zian 10. Ego, txe. 10 bat ezin diazu jarri zenik ez dakit jotzen. Eta esan zian, baina nik eman dizudan formakuntza guztia, klaseetan ikasi duzu, ikasi beharrekoa. Beraz, 10. Eduki hori, menperatu duzu, baina zen honale, ping, eta hori, baina ez dakit, anekdotaz beteriko galderara bueltatu. Txirbuelta. Nik ustete anekdotaz beterikoa, Holan, anekdotaz berdinak, barregarriak dira asko eta asko, baina, utziko dugu horretan. Txiribuelta asko dira, magisteritza musikala egin, irakasle bezala zertxo bait jardun, hori baina lehenago kazetaritzan urteak egin, eta arte eszenikoen munduan biharduzun bezala bukatzea. Nolako izan da txiribuelta hori, nola izan zen? Ez da duela inbeste urte gertatu den zerbait ere, Josune? Ez, 10 urte bete dira, aurten, eta oso azkar pasa zaizkit. Izan zen pixkat nahi gabe, baina, ni oso zalea naiz. Ikastaro pilo bat egite ditut, eta adibez, musikan, nik dultzaina jo izan dut, panderoa bebai, txalaparta, gauza, holan, aizialdian gauza ezberdinak ditut, eta hasi nintzen, bueltatu nintzenean, magisteritza Erasmus hori egitetik, negoen eszedentzian irratian, EITB-en. Eta urte horretan, esan nuen, bigarren urtea daukat, eta urte honetan egingo duana izango da frogatu magisteritza gustokoa duan edo ez, baina urte horretan etzien zerrendak ireki. Beraz, enuen ez lanik kazetaritzan, ez magisteritzan egiteko aukerarik. Eta orduan esan nuen, ze gustatzen zain niri orain arte egin ez dudana. Frogatuko dut antzerkia. Eta hasi nintzen, eta hasi nintzen. Eta gero esan nuen, zergatik ez. Aipatu du nik lehen ere Pez Limbo antzerki taldea, gerora Lesbo Bebo nola iritsi zen. Izan zen, ez? Jasonetan erekin nola baiteko ezkontza bat oso indartsua izan dena, gero hitz egingo dugu Dada Ulalaren inguruan. Gainera uztailaren 11an izango zarete Deban, hori ikusteko aukera izango da. Eskuartean dauzkazun antzeslanen eta proiektuen artean, honekin hasiko gara baino lehenago Lesbo Bebo beren inguruan nuke hitz egin, ze uste dut izan dela zure bizitzan, oso gertakari garrantzitsua, Josune. Izan da. Jason ezagutzen nuen aldez aurretik ze alabedin, Jasonek eta biok egiten genuen Kakatzarra izeneko irratsaioa. Eta, Jason da mitiko Mostrenka aretoko laguna, eta hortxe ibili ginen, eta Ane Gebarari eman zioten beka bat. Ez gaztea izateagatik, porque zen gazte sortzailea, baina gu jaz ginen epe horretan sartzen. Ane Gebara oso gazte izango da. Oso ez, Ane maitia sentitzen dut, baina gero, eta urte gehiago, da gazteena gururon artean. Dago Jason, ni, urte beteko diferentziakago, eta Anerekin nik dauzkat 12 urteko, Horrek nahi du, Ane Gebara dituela 30 piku.
Hombre, hori ja ez da gaztea, ni ja gaztea nintzen, ni edade horrekin ja nintzen gazte, edo jendeak etzian esaten. Baina bai, da gure gaztea eta berari esker sortu zen ezkontza hau, beka bat eman zioten, udala, Gasteizko udalak, eta berak jo zuen Jasonen gana. Bere antzerkiko maisua zen, garai horretan, eta gero Jasonek esan zuen, bale, pues, deituko diogu Josuneri. Eta gonbidatu ninduten, nik anen nuen ezagutzen, kafe batera. Zantziaten, kafe bat hartuko dugu? Bueno, ni Jasonekin kaferik ez dut hartu sekulan. Osea, Jasonek deitzen dizunean, deitzen dizu, zintzotasunez, benga tia, geratuko gara! Baina kafe bat olan, eta Josune, kafe bat hartzeko geratuko gara? Zure bizako kaferik susmagarriena zen. Nik esan, hostia, me bakar una bronka, ez dakit zerekin dudan, baina ez dakit, eta ez horre elkartu ginen irurok, eta zantziaten proiektu bat zukatela, eta nerekin kontatu nahi zutela. Egin genuen eta kitxorik ez, bi aizpen kontakizuna, gainean eta biok oso ezberdina gara. Eta estenan horrek oso ondo funtzionatzen du. Komikoa da. Orduan egin genuen hori... badokazue, altu, txiki... Bai. Eta gaina jolasten dugu horrekin, Bai, etorri honen ere txikitsua, askotan esaten diot, edo lan, pertsonaiak esaten dio, ez Josunek bestelako gauzak esaten dizkio. Hane, zure belarritakoa jantzi ditut gaur, hemen zaude ere, bai. Vale. Eta, bueno, pues, eta izan zen oso berezia. Egin genuen, gaina izan zen pandemia garaian, eta kitxorik ez, garai honen estrinatu genuen, jende pilo bat etorri zen, barrepilo bat egin zuten gurekin, esan zen, baina, bera. Eta orduan ja, gero, kubata hon batekien esan genuen. Eta konpainia egiten badugu, hirun artean, eta hala hasi ginen, eta nola dituko gara, eta hasi ginen pentsatzen guk boboarena egiten dugula, ez? Bobe. Baina oso ondo gehatzen dela frantxez tuta. Les bobe. Beste glamour batekin. Oiori, nola ez naiz ni izango les bobe-boberen fana, kafe batekin hasi bazen, eta kubata batekin bukatu. Esango nuke. Dozka osagai guztiak. Bai. Bueno, les boberen azken lana ipatu bezala, data ulala, mundua ulertezina den garaietan, Goiuri, bi emakumei ulerterraza den, zentzua daukan eta koherentzia dun zerbait eskatzen dieten momentuan, sortzen den hekatombe artistikoaren estanda. Bum, grr, pum, pam, flis, txof! Itzak ez du balioia da. Gu, data ulala gara. Horrela dio, euren sinopsiak, baina entzungo dugu zatitxo bat. Ulertezina den mundu honetan bi emakume gara. Bat eta bi eta bat eta bat ulerterraza. Gaizki, de puta pena. Trakto bajo repre. Azote malgo, xarago. Chispun. Chis edo pum. Ze politia entzute jendearen barrea publikoan bideo nola kolatu den jendearen... Bai, erabat. Identifikatzen ditut barre batzuk, Bakin bai, diren, bai. Hau, estraineko izan zen? Bai, loraldian. Hori da, loraldia kabian, ez da? Bai. Eta, bai, oso ondo. Bai, bueno, dana ulertu zu, txispun garra, petronta da, ulala. Bueno, esentzia ulertu dugula. Bai. Ez, pixkat hori dela esentzia, Josune. Bai, da hori komunikazio falta, ez, gaur egun dakaguna, batzutan bat hau besteari galdetu zer moduz, eta zer moduz dena, niri horrek akatzen hau, zer moduz dena, nola dena? Dena zer da dena, nondik hasiko naiz, osea, ezki iztuna ez banintz, igual dena... Nire lagun batek erantzun bazuen oso gustoko duana, eta esan ondo, edo nahi duzu kontatzea. Hori da. Claro, noski. Galdera horiek egiten direnen askotan, ez dira egiten erantzun diezaiezun. Ez, horregatik. Eta badago jendea, munduko experto galdetzen zemuz, inungo intentziorik gabe, 2 minutuko esplikazio bat entzuteko ere. Zemuzaren farsanteak. Bueno, hori egiten dute estatu batuarrek asko. Galdetzen dizutela zer moduz, baina agian kalean gurutzatu zara, eta bera ja badoa beste kale batetik, eta hey, how are you, Eta geratzen zara, baina... Agur? Baina joan egin zara? Behitu, guk hemen jolasten dugu horrekin, eta alde egiteko zirrikitu bada, galdetzen baldin badiozun horbaiti, zer moz dana, edo kontatuko izut, esatea,
zurito bat eta alde egitea. Prup, eta horrekin ere jolasten dugu, bai. Ba, hori da gure berriena, da daulara, bueno, ja urte bete dauka, baina oso pozik gaude. Motz daukagu momentuz, 30 minutu, da formato bat nahiko zaila, enkajatzeko, laburrak diren antzez lanetan, badia 20-25, eta zirkuitatzen dira holan elkarrekin edo, 30 da pixkatolan, baina ala eta guztiz ere funtzionatzen du, eta oso pozik gaude dadaismo unibertso horretan nun hitzak ez duen balio, eta bueno, Lehen Gorka galdetu digu, esan digu galdetu Josunei, ea zergatik den edo, ea zaila ote den Arabatik kanpo programatzea. Igorka zubak ez baietz. Bai, bada. Adibidez, Gipuzkoara etortzea zaila da, ze Gipuzkoan baituzu talde asko. Eta, bai, eta guk programatzaile batzuk ezagutze ditugu, eta baloratzen dute gure lana, baina urteak dira ez gaituztela ekarri. Ba, diela aurrekontu arazogatik, diela beste konpromisu batzu dituztelako, orduan bada zaila, baina bueno, aurten, behitu, ibili gara pixkat lasaiago, eta etorri da pixkat efekto bumeran hori, eta bai, deban izango gara, igual akaso irailan ere bai, bueno, Bizkai aldetik, bai, ondo gabiltza, pozik. Eta nola bakoitzak ere, aparte de lesboe-bobe, nola bakoitzak bere proiektua dituen. Geldi ez gaude. Ba, geldi ez gaude. Eta, bueno, geldi egotea noiz, eta beste lan deitzen digu elkarretak, zurito bat? Venga, bale. Galdetu nahi nion sorkuntza prozesuagatik, hau da zerbait gainera arte eszenikoen giroan oiana Maritorenak askotan galdetzen duena, baina sorkuntza prozesu hori kokatzeko beste lan bat ekarriko dut mai gainera monstro baten etxean solasean, badelako oso bestelako giroan egiten duzun zerbait, eta initzitze egin diguzu, Nestor Basterretxeari egindako elkarrezketa ark markatu zintuela, horre egontzela nolait inflexio puntu bat ere zure bizitzan esango dugu, eta grabazioa berreskuratuta sorkuntza prozesu batean murgildu zinela. Bai. Performance moduko batean esango dugu. Bai, performance antza hartu zuen bukaeran. Eta gainera, horri bili nintzen, beti bezala berandu, esan nahi dut urte betego nintzen, bai, ez, mereziko du, ez. Ba, eta azkenean aurre egin dut, bakarrik egin dut, horrek sortzen duen zalantza guztiekin. Eta oso gustora geratu naiz, egia san. Hori, errekuperatu nuen bere kasete bat, 2008an egin nion bere Jaizkibeleko etxean elkarrezketa penosoa. Hori kontatzen du berak, oso elkarrezketa eskasi zantzela, iztotelka, ezinez galderak amaitu. Bai, barre. Oso txiki egin zinela. Bai, hortik handator, ez da, izenburua bebai, monstro baten etxean, solasean, bera oso eskuzabal, eta, gero oso ondo geratu zen, aldizkarian, karo bakizue hori da brutoa, baina gero, klaro, txukundu ez dakizzer, eta bai, balio izan zian material hori guztia, baina, bueno, berak lagundu zian azten. Hori, berria unkarian publikatu zenuen? Ez, Geu aldizkarian. Geu aldizkarian, hori. Bai, astekaria zen, hilabetekaria, eta izan zen gai nagusia holan, bost. Argitu behar da, monstru baten etxean solasean aipatzen duzunean, monstru hitzaren esan nahirik gozoenari edo onenari egiten diezula referentzia. Baina jolasten dut horrekin ere, bai, ze hitzaren beste esan nahi horrekin ere bai, ez? Netzat hori monstru, zuk ondo esan duzu, ni txiki eta bera haundi, eta gaina haundia zen, gizona haundia, eta holako ahotsa zeukan, eta bueno, eta izan da polita, ez dakit asko zere gehiago egingo dudan. Salgai dago, entzuten badu programatzailean batek, eta oso polita, alan esan diate, polita eta unkigarria, eta izan zen bere 101. urrenaren jaiotza egunean, egin genuen Artium Museoan, familia etorri zen, zelako emozioa. Depresioa, familia hor aurrean. Bai, ikusi nuenean, konfunditu egin nintzen, eta dana, esaldia gaizki esan nuen. Gero, ikusi nituen, eta segituan ere buruak zuen, klak. Eta gero baina bueno, oso jatorrak, eta orduan berezia izan zen. Eta hori izan da pixkat bereziena, eta prozesu horretan ere bai, zalantza pilo bat izan ditut, oso negu latza izan da, osasun kontuengatik eta horrela, eta teazai bastante vomitada. Eta jendeak pentsatu zuen, utzi behar nuela antzerkiai. Imaginatu, nondik nora doan, antzeslana, ze jende asko esan, baina ez utzi, baina nik ez dut esan utzi behar dudanik. Nik esan dut, krisian egon naizela, edo bueno, incluso pertsonaiak, baina, bueno, ailegatzen dela, da obra bat ailegatzen dena, bai. Marina Suarezen zuzendaritza artistikoa izan zenuen, Itziarrekalderen kanpo begirada, bueno, nolabaite prozesu nahiko bakartik izatetik momentu batean, babes edo laguntza hori behar izan zenuen, bai? Bai, asko eztabaidatzen du nik edo galdetzen dut, eta Itziarrekalde, da instituzio bat gurean.
Orduan berak daukan esperientziarekin eta ezagutzen nau eta ikusten nau eta oso zorrotza da eta batzutan oso gauza garbiak eta Bai, badoka puntu punki bat Itziarrekaldek, guai dagona gainera. Punki, behin esan nion, niri beldurra ematen diazu, esan nion. Ez, jende askok esaten dita, ez da un amor, baina gauzak esate ditu holan. Askotan, badaude kontalaritzan esango nuke bi totem bezala, ez? Igual gehiago ipuin kontalaritzen izen gehiago agertuko lirateke, baina askotan Jose Mari Carrere eta Itziarrekalde badira hola bi totem. Eta badaukate beraien artean hola antzekotasun bat, eta da punkismo hori, ez? Maitagarriak dira, baina puntu punki ere badaukatela. Bai, ez dakate filtrori. Bueno, itzi musu bat, Maite zaitu Itziarrekalde. Bai, baina eta nik ere eskertzen dut. Harreman mota ezberdina ditugu eta batzuekin Holanda eta oso ondo. Eta gero Marina ezagutu nuen baratza aretoan duela 10 bat urte, beraiek ere tripak kolektiboarekin orduan hasi ziren, eta Marina da, nik beti esan dut dela helio. Da putxika bat bezala, gauza performatiboak egiten ditu eta ni igual pixkat lurrara jotzen dut edo, eta bere aholkuak eta beti laguntzen diate pilo bat. Eizu hau zergatik ez da ni, igual, porque bez. Ez egin, frogatu. Ala, pues venga, bai, oso ondo. Emate ditolako askatasuna eta babesa bai, biena bai. Sunny, you smiled at me and really eased the pain. Hemen jijigara ari gara, baina denborare aurrera doa bixi gainera. Bada beste lan bat, honen inguruan inoiz aritu gara zurekin, ogiak izketan baleki, nolabait, oinarri historiko dun sorkuntza bat da, oraindik egiten ari zaretena. Bai. Errekuperatu dugu izan zuen stand-by bat urtebetekoa, azkenean beste proiektu batzuetan zabiltzalako, eta saiatzen zara saltzen, baina bueltan ez badator, hor guzten duzu, eta berri errekuperatu dugu, eta funtzionatzen du ere oso ondo. Hau ere bai Marinaren zuzendaritzapean izan zen. Mamiak kolektiboarekin ari zarete? Bai, hor dago Txema Ramirez de la Piztina, nire irakasle izan dakoa kazeta izan, eta berari okurritu zitzaion, berak jakin zuen oinatiarra zen okin bat akatu zutela Gasteizen, Garrote bilarekin, eta Garrotez. Oso kerezpanago esango nuke Josune Belez de Mendizabal ezagutu genuela, ogiak izketan balekiren bidez. Bai, zen ikuste oianak intziala elkarrizketan hemen. Bai, uste baiet. Baina bideodei ez egin genuela esango nuke. Bai. Hori izan zela lehen lotura. Bai, oso eskertuta. Lan honek eman zigun lotura. Tira, azken minutetan gara, baina pixka bat luzatuko gara informazio zerbitzuko kiden baimenarekin, ze primizia bat ere badaukagu. Bai, azaroan lan berria dator. Eta zeinekin, ez da Lesbo berekin oraingo honetan, ze han eta jason oso liatuta daude, eta bakoitza beriarekin, eta orduan beste lantalde batekin arituko gara, eta beraien artean izango da Edu Zelaieta izan da ideatzailea edo, ezta? Berak idatzi zituen Alea aldizkarian zutabe batzuk, harriduraren inguruan, harrimenaren inguruan, pesoa ere pixkat birpiztu zuen, bere eriotzaz, eta horri bili da, eta orain zutabe horiek oholtzara eramango ditugu. Bera egiten ari da gidoia, Edu Zelaietak egin zuen ere ogiak izketan balekiko gidoia, bai? Orduan, gu izan gara ezagunak, berak proposatu zian niri, eta oholtza gainean izango gara Eiara, orain ez dut asmatuko bere, abizena, Eiara Fernández de Larrea, igual, barkatu Eiara, igual erratzen ari naiz, baina Eiara jakin dezazuen da minan Fernández de Larrea, bai. Fernández de Larrea, asmatu ju. Gero, Adur Bailarin, dantzaria, eta ni neu, bale, 3. Baina horretaz aparte, arituko naiz zuzendaritzan Kepa Errastirekin. Orduan, zerbait berria da, azaroaren 6an, Gasteizen esteinatuko duguna, eta oso pozik gaude. Berezia ere bai, segure artean ere ez gara elkarrezagunak, orduan. Ze ona, Edu Zelaieta, Eiara Fernández de Larrea, Adur Bailarin, Josune Belez de Mendizabal eta Kepa Errasti, nahaztuta, azaroaren 6an estrenatuko den, Gasteizko nazioarteko antzerki jaialdian estrenatuko den, Harrimena lantzeko ariketak. Alax izena du. Hori izena du, bai, eta, hortxe gabiltza, asmatzen nola pasa literaturatik, aldizkari batean adagertutako zutabe hoiek, nola pasa gidoira, eta gidoitik nola oholtzara.
azaroaren 6aren buelta hortan aitzakia izango dugu, Josunerekin, edo Edurekin, edo Iararekin, edo Keparekin, edo Adurrekin, tarte hartu eta lan honen inguruan aritzeko. Orain bai, eguerdiko 12 eta minutu bat, bagoaz azken ordukoaren bila, bagoaz asteburuaren bila, eta bagoaz Josune Belez de Mendizabalekin bazkaltzera gure entzuleen enbidiarako. Ja, bai. Josune, asko plazer bat, mila esker. Zorni zuen eta bai, oso atsegina. Motz geratu zaizea, raro, ezta? Bai, egia esan, segituan pasa zaigu. Ja, aio. Entzuleok bagoaz, Goiuri, asteren arte. Zaindu eta ondo pasa asteburua. Keep calm and bigarren kafea.